Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon beste behin ere, eta ongi etorri bigarren kafera. Martxoa amaitu zina dela dirudi. Arratsaldeon guztiei Mikel Larreategiri izan ezik. Ara, gizon gajoa, zer egin dizu ba? Atzo izan zen takateklatutxeko lehiaketaren finala. Gure entzule den Jon Lizarazuk sortu zuen jolasa, teklatuarekin hitzak idazten azkarrena zein den jakiteko. Bastelenero hor bildu gara hainbat eta hainbat partaide Larreategi garaitu nahian. Eta etzen gertatu. Larreategik irabazi zuen azken buruz buruko eta baita selkapen orokorra ere, beraz, zorionak eta gozatu sariaz. Eta zorionak Goiuri, ez zara gaizki moldatzen teklekin, Tira, tekla batzuekin besteekin baina hobeto moldatzen naiz. Ordenagailukoekin nahiko txukun, txuri beltzekin nahiko iskas. Gaur martxoaren 29 da, hau da, urteko 88. eguna eta piano modernoek, batzuk behintzat, 88 tekla dituztenez, Zer esan nahi diguzu horrekin? Gaur, arrazoi horrengatik pianoaren mundu eguna dela. Gora piano joleak, gora Clara Schumann, gora Chopin eta gora Beethoven. Nils Fram, kompositore eta musikari alemaniarrak ala proposatuta 2015 ospatzen dugu pianoaren mundu eguna. Urteko 88. eguna. Duela 1000 urte asmatu zituzen beste instrumentu batzuetatik sortutako instrumentua da pianoa. Baina 18. mendetik aurrera, Bartolomeo Cristoforiri esker orain ezagutzen dugun forma hartu zuen. Piano existitu baino lehen harizko instrumentu asko asmatu zituzten, hala nola zitara, monokordioa, zanfona edo eskakia. Klabikordioa iritsi arte. Klabikordioak piano garaikidaren antz handia du eta piano elektriko askotan ere klabikordio soinua hortz izaten da, pianoaren alboan, haren aitzindari modura du. Ordutik, piano jotzaile famatuen trebeziarekin gozatzeko aukera izan dugu. 1756an, jaiotako Wolfgang Amadeus Mozartetik hasi eta 1922an jaiotako Joaquin Atxukarroraino besteak beste. Piano jotzaileak edo Iñaki Zabaleta poetak esango lukeen bezala, sentimendu dutenen eskuak. Hauxe idatzi zuen duela 40 urte. Pianoaren teklak baino leunago xuri, pianoaren ariak baino luzeago, dar, frak beltzaren mauketatik, konpasaren taupada inurrituak, itzal zurbil bihurtuz, eskubi, dantzari. Adaio bat piztera, jotzera, egaz egin eraztera ausartu zen pianolaria. Ingurua edertu egin zuen musikaren oihartzunak. Bi eskuek, xuri, dantzari, leun, luze, bihotz mekanikoak ziruditen. Gurean ere pianoman edo piano woman asko ditugu, berai eskaintzen diegu gaurko saio adibidez. Eta, oso gertuti dugulako Joserra Senperenari. Senperenak goi mailako piano ikasketak burutu zituen Donostiako Francisco Escudero Kontserbatorioan eta geroago jazz musika ikasi zuen Bartzelonako Taller de Musics zein Donostian. 11 disko argitaratu ditu, batzuetan jazz edo blues estiloan, besteetan ganbera musikan. Aditua da gainera soinu banda konposatzen. Bere musika 11 pelikulatan entzun ahal izan dugu, adibidez Kamino Longen, Apaiz Kartzelan, Lur eta Amets, Egunak eta Lanak, Jainkoak ezit barkatzen.
Kalkulazina da eta ez dakigu datu zehatza zein den, baina gutxi gora bera 100 disko eta 2000 emanalditan parte hartu du. Batzuetan hemengo taldeekin, pentsa, 21 japonesas, Duncan Du, La Buena Vida, Amateur, Bidertzean, besteetan Euskal Herritik kanpo, Joaquin Sabina, Kike González, Koke Maia edo Jarabe de Palorekin batera. Euskal Danbolinaren aroak argitaratu zuen 2021 amaieran, Peter Ansonenarekin, Beasango Igartza Jauregien grabatu zuten. Entzun. Jon Balberde Donostiarra ezin dugu gaztu. Urte askoan Xabier Leterekin batera ibili zen, eta hainbat euskal olerkariren hitzak musikatu ditu, Lizardi edo Lau Axatarenak, besteak beste. Edo Mikel Azpiruz musikaria, sortzailea eta bigarren kafeko laguna, piano jotzailea eta teklista da. Taldean, jazz eta blues musika landu du bereziki. Hemen izan genuen Islak aurkezten Carlos Arantzegirekin elkarlanen egindako disko hartan, eta baita noski Lutxo Neiraren laguntzarekin, hemen gure laborategian. Beste piano jole bat, Judith Jauregi. Musika klasikoa gazteengana gerturatzeko sekulako lan egin du. Gainera, poesia eta musika klasikoa uztartu izan ditu. 2009an, Kirmen Uriberekin batera eta 2012an, Jose Sakristanekin batera, Matxadori buruzko ikuskizuna egin zuenen. Edo Mogiz Gabel, ziburutarra, musikagilea eta piano jotzaile izan zen, bolero da haren lanik ezagunena mundu osoan. Aurrekoan entzun nuen, Rabel gure garaikidea balitz, tekno musika nahitua izango zela, baina nik ez dut oso argi, Bai? Bigarren kafean sekulako zorte izan dugu, gure laborategiko pianoa sentimentua duten esku onenek jo dute. Iñar Sastrek adibidez, behin Lumieran haien lehen filma musikatu zigun improvisatuz eta sekulako esperientzia izan zen. Beste batean, Idoia Hernandez H izan genuen hemen, eta gure pianoarekin jolasan ibili zen. Idoia Surmendik horixe egin zuen asteazken batean, edo aldapeko bas latin jazz zortzikoak, Imanol eta Peiok txistu eta pianoa jo zituzten hemen, edo beste askok. Eta Amaia Elizaranek bere azken ikuskizuna aurkeztu ziguen, Liam Omuaunli piano jo eta kanta bat abestu zigun. Eta duela urte bete, 2021ko martxoan, ibilbe gitarrak etorri ziren. Ametxaran gurenek honela jo zuen gure pianoa. Tartean kartzela nostalgiari nostalgia etan zurarian zura nostalgiari nostalgia nostalgiari nostalgia etan zurarian zura nostalgiari nostalgia itzuliko dira. Beraz, esan dezakegu pianoaren mundu egunero ospatzen dugula bigarren kafean. Aizu eta gaurkoan zer dugu? Iñaki Zidekin hitz egingo dugu. Gaizki antzezlan laburra kontatuko digu. Uste dut bikote izatetik hirukote izatera igaroko den erlazio baten historia dela. Ze sexy. Izango dugu ere beste pertsona bat, Leire Milikua Larramendi dator, landa eremuko zein nekazal eremuko emakumeen inguruan hitz egingo dugu, bera arkitektoa eta ikerlaria da, eta gauza asko ezagutuko ditugu. Eta Unai Elordi Hidalgok NFT-en inguruan hitz egingo digu, ea ulertzen dugun zer den token hauen kontu arraro hau. Eta Zeit festetako zozketa ere egingo dugu, lauak eta laurdenetan segituan, denak pres bazaudete, martxoak 29 ditu gaur, eta asteartea da ongitorri bigarren kafera. Zuekin gaur estreinekoz eta Irlandar lurretatik iritsi italatorren Maitena Salinas Beiztegi, arratsaldeon!
Arratsaldeon Euskal Herria plazterra hemen izate baiz. Badakizuek Karrantzan nola esaten duten arratsaldeon eta kaixo batera Karratsaldeon. Arratsaldeon, ara bestea. Zer horrekin ez du, iaia. Bueno, atzoko astelena atzean utzi du eta gaur beste aldarte batekin iritsi da gure laborategira. Goiuri Ezeiza Arandi, arratsaldeon. Ez ni triste nago, Ez da egia. Egia da, takateklagatik. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 378 ditu. Arratsaldeak 4 eta 10, martxoak 29, gaindi ezin, iragan ezin dirudien hilabetea, badoa bere azken txanpara murgiltzen. Eta guztuekin izango gara, datozen 2 orduetan plazer baduzue behintzat, luxuzko gonbidatuekin eta humoronenarekin. Ongi etorri guztioi. Bai, Goiuri, humoronenarekin. Bai. Ongi etorri guztioi bigarren kafera. Eta galdetu diet, hemen Maiten eta Goiuri aizue, nik ez dute zer prestatu, ze kanturekin abiatuko du gaurko saioa eta Goiurik aukeratu du. Hau. Allez hop, un matin, une louloute est venue chez moi, poupée de cellophane, cheveux chinois, un sparadrap, une gueule de bois. Eta hemen txegorkasi zaiguia txatean girua berotzen jada, etorri da Maitena, ez duzu irabazi Goiuri, ze pena. Iñigok ere piano jodu manentekin. Bai, Gorka, baina da jende gehiagorekin, baina ez bigarren kafean laborategian. Bueno, pianori gehien jotzen duena ni izango naiz, baina antenatik kanpo, normalean. Bueno, behin Iker Laurobarekin ere jo nuen. Eta ipuin kontaketa bat egin genuen. Musikatu genuena, bai, horrelako momentuak egon dira. Eta egongo dira gehiago, ez pentsa. Nire nire komplexuak usatzen banabil. Bihar ezaztu nire efemeridea. Ze efemeride Gorka, zure urteak dia bihar? Bai. Ala. Ai, Gorka. Goiuri ze polita soinekoa. Eskerrik asko. Eta jarraian dio Gorkak oraindik triste. Bai, triste nago. Eta gero Gorka dio nire maite duta da, maite dut ataun bideko autobusak txoferrak ze jatorrak dien, eta ze parrek botatzen ditugun. Gora, Goierri! Gora! Allez hop, t'occupe, t'inquiète, touche pas ma planète. It's not today que le ciel me tombera sur la tête et que la colle me manquera. Eta gironetan maite dutetan murgildu bar dugu, eta espero dut gaur Elkobageno irurok maite dut egin, eta ez maite dut eza edo ez maiteko nukea, baduzu maite duta? Bai. Bale, nina ez bakarra ez dudan aino. Eingo du, venga. Maiten azina zurea. Ni hasiko naiz, ados. Maite dut eta biziki maite dut, datozen txantrea auzoko festetan, txupinazoa Vicenta Irurita izeneko 106 urteko emakumeak egingo edo botako duela. Zergatik, ez da esan beharrik, emakumea ikusiko bazenute eura nola jazten den, ze humorea duen, ze bizitzeko gogoa, naia, eta nola guztioi hori kutsatzen egon den, zentzu oberenean, pandemiaren erdian, bere balkoiera ateratzen baitzen, jotak abestera. Beraz, ize jatorra. Zederra gorazu, Vicenta Irurita, eta bai, maite zaitut, Vicenta. Nik ez dut maite justu momenturek egokienean kantuak amaitzen direnean, baina hau ere amaitu da. Aizu, badakizu ez ze kantu ez dugun jarri oraindik? Bate ongoa. Oraindik esan nahi dut. Udaberrian sartu garenetik. Iker Laurobaren udaberria. Ze pinipon zeaten. Ze pinipon. Puixterri bandaretzako.
Zein da zure maite dutago, Juri? Nere maite duta da, atzo nere lagun batek, bera irakaslea da, eta, bueno, pixka bat galduta zegoen. Kontutxo batekin, eta laguntza eskatu zidan, nik laguntzen baneki bezala, baina, bueno, hor aritu ginen, eta konturatu gabe, ez dakitzen bat denbora pasa genuen sekulako ikerketa lanak egiten, eta sekulako krokis bat egiten. Zeri buruz galetuko didazue? Ba, Euskal Gazteriaren inguruan, hau da, ikasle abertzaleak, ikama, ikasarea, itaia, GKS, ernai, sigla guztioiekin eta izen guztioiekin, nire lagun irakasleak pixka bat galdetu zeien, eta bueno, bere biziko interesa zuen, ikama eta ikasle abertzaleen kontu honetan. Ez da ikasleen hezkuntzako kontu honetan. Eta aritu ginen, eta konturatu gabe, hasi ginenetik bukatuko nuen arte, ez dakit zenbat ordu pasa ziren, baina egin genuen gureko krokisa, eta oso ondo pasatu genuen momentu horretan, eta asko maite dut horrela konturatu gabe, denborak ies egiten dizunean, baina, bueno, zerbait ikasten duzunean, noski. Partekatu mesedez. Ez barkatu. Euskal Wikipedian zintzilikatu artikulu. Euskal Herriko gizartearen euneko handi batek eskartuko dugu. Benetan baietz, hori mapeatzea deitzen zaio gaur egun. Egia da. Ez dakit ondo esatea esan da dagoen, mapeatu edo. Gero unai elordiri galdetuko dio. Gero galdetuko dio, bera. Nere maite duta da. Atzo esan nuen, maite nuela Hollywoodeko izarrek ere sufritzen dutela. Hori maite duzu? Ez, baliabide... Sain eska, nazalpena badator. Baliabide ekonomiko eta diseinatzaile guztien babese izan da ere, sufritzen dutela, arropak aukeratu eta Oscar Galara joateko. Lasai ez dugu guri Smithen inguruan itzingo, oain guztintzat. Eta baita, gaizki jantzita joateko ere, aukera ere badutela. Eta maite dut, beste buruko mina dozkagu, lau sentimorekin, igual kamiseta bat aldatzen badio eta aurreko galartako outfitari ez, lau sentimo mendik. Eta izu, beharek ere joten dien nahiko traketxe eta horrek pixkate arnasa ematen zidala. Eta gaur etxean, aritu naiz, etorri zaizkite, nola izan du, kanape bat montatzea. Horrek esan nahi du, entzule eta laguntzaretenok nire etxe humil horretan gonbidatuentzako logela bat dagoela dagoeneko, gorka nahi duzunean etor zaitezke. Eta antziz duela, nik ikusi orainik etxean banuela arropa mordoa, inauteria geroztik, bere tokira bueltatu gabe. Eta banituen garaibateko musikariez jazteko lako traje txuri batzuk, eta horrekin lotuta erabili nuen alkandora fuksia bat, nahiko itxusia. Baina gogoratu naiz, alkandora fuksia hori izan zela nik telebistan lehenengo aldiz saio bat aurkeztu nuenean, 21 urterekin, amatxorekin erosin nuen alkandora. Ama, eski nahi nuke alkandora bat, ez tekin nola, eta daukeola textura pixkat zeta modukoa. Raso, edo... Bai, atxarolatu xamarra, bai. Eta, baina nik alkandora arekin nahi nuen aurkeztu, gainetik ez dakit, Amerikanaren mato jantzi nuen, nola zan asuntua. Eta gaur goizen hori ikusten, eta hor plantxatzen egin komunean, besteak hor bueltak azebiltzan bitartean, eta oroitzapen pia etorri zaizkit, lehen saio hartatik ze tensio, ze urduritasun, kamara baten, hiru kamara, lau kamaren aurrean, jagin gabe nora zindoa zen egiten ari zinean, karrera bukatu gabe, hola batean, ez dakit erori zaizuelako opari bat zerutik, Eta oroitzapen horiekin egon naiz hor plantxan da gustora sentitu naiz, eta egia esan, urteek ematen dute txarretik, ze alkandora hori oraintxe lotzeko arazoa dauzkat, baino bestetik, kamara eta mikrofonen aurrean jartzeko urteek eman digute, beste ez dakit goxotasun bat, lasaitasun bat, eta baretasun bat, eta uste dut hori gauza ona dela. Beraz, hori da, ez dakit horre arropak garbitzen zabiltzala, eta alkandora zaharrak etxukundu nahian, etortzen zaizkizun, oroitzapenak eta bestelakoak. Balekoa da? Bai. Balekoa da, gaur egun irikita eraman dezakezu dozin kasutan. Ostras, irikita, pixka Bertin Osborne batuko zaite. Bueno, baina kamiseta jarri azpitik, gizona. Ai, eski ez da, alkandora hori baina barrutik kamiseta bat jartziko moduko esango nuke. Ez da. Gorkak hemendik dio, inigo bihar jarri kamiseta, nontzen Teledonostin? Bai, Teledonostin. Deporte de verano izena zuen saio harko. Wow. Bueno, uda izanik, kolore hori ondo. Bai. Nio pentsan horatien gauzak, inoteritan erabiltzen dudala orain, 60ko hamarkadako musikari batetaz jazteko.
Oso ondo dago hori, birziklapena. Aizu, gure lehengo gonbidatuari maite dut ereskatu beharko diogu, ezta? Jakina baiet, Leire, arratsaldeon. Arratsaldeon. Leire Miliko Alarramendi gurean da dagoeneko, hortxe sarreran ginela sartu datetik, gero aurkeztuko dizuegu, ezagutzen ez duzuen ontzako. Ze jakin badakigu batzuk ezagutzen duzuela, gure lankide izandako batek, hemen kanpotiarrak tartean aritzen zen, ane Elizegik, eta gure oso lagun den anek, idatzi gu, aiba, Leire Miliko dijoa, entzungo dut, eta, ze kontrola, entzuten ari bazara, hemendik, muxo handi bat, ane zuretzat. Baina ane bezala, hain fitxa duta ez duzuen ontzako, gero egingo dugu orkezpena. Baina Leire, zure baimenarekin maite dut askatu behar dizugu. Bai, bueno, nire maite duta ez da originala, baina bada berezia. Maite dudalako udaberria, maite ditut loreak, batez ere liliak, eta bereziki Lilia izeneko gure familiako lorea. Zenbat urte ditu? Urtetxo bat. Urtetxo bat. Oi, Lili ederra hori. Gaur baneki penak hiltzen, nola istorio amaieratik hasi. Aski Entzule batek ere esan digu, azkeneko aldia izan dadia karrantzako txista egiten dezuela, mesedez. Horrela izanik eta Lierren hasi kantu honekin gu ere saioa hasteko moduan gara, baina hain da ederra kantua. Benetan bai. Bide batez viniloa jasoko zuten dagoeneko, Inigo Etxarri, Lider Nando eta konpainia, ze, badako viniloa, zai hau dela. Arratsaleko 4 eta 22 eta 22 segundo diren honetan, 2+2 horrek lauarekin bat egiten du, eta beste biak batuta ere 4. Ze ondo? Nire zenbaki, bueno, zen oso Gustokoena? Gustokoena bereziena da, bai? Otxaiaren 4ean jaio nintzelako. Ja, zer duen jaiotegunak, ni ekainaren 5 naiz eta ni 5 oso zalea naiz. Jakina, bueno, ospatu egiten duzu. Oain esamarko nuke Goiuri zu, ez da gize zenbakiren zalea zean, bere urte betetzeguna jakingo banu bezala, baina 10aren zalea zea. Edo bataren zalea izan daiteke, eh? 7aren zalea naiz. Baina, zure urte betetzea 10ean dago ez? Bai, 10ean. Bai, eta urtarrilean. Bai, hainbesterako marekin nik ere, maitena. Bueno, badazpada ere. Badazpada ere. Arratsaleko 4 eta 23 dagoeneko gu hemen gure txorakerietan gabiltzala aurrera tatzera, eta gauza garrantzitsu bat egin behar dugu, beste gauza garrantzitsuago bat egin aurretik, alegia, Leire Milikoarekin aritu aurretik, zozketa bat daukagu, zuekin elkarbanatzeko, aipatu dizuegu aste hauetan zehar, zeinen ederra izango den musika jaialdirako, 2 zozketa bikoitz izango genituela, zuen artean zozkatzeko, eta iritsi da eguna, oraintxe esango dizuegu nortzareten garaileak, Goiurik egin du lehen bere haipa, ez maitena? Gure storietan, maletin oso pro bat ustu dugu, zuen izen guztiak sartzeko. Notarioak ekarri dugu. Bale, barkatu. Bestaldea uste dala, Hori da. Nabari da notaria nordan. Jarriko dugu agian horrela, ondian, bai. Oso ondo, pantailan jarraitzen ari zaretenok, streaming bitartez Goiuriren kamaran ikus ezakezue ordenagailua, hasi darkakuxo hemen zirikatzen, kaixo, maitena, bihotza, tongo, jajaja, barkatu, hoixe barkatu, esan gizunik zuri barkatu. Tongo, oraindik ez dago iriki? 100 parte hartzaile izan ditu Zeit jaialdiaren 2. kafearen zozketak. 100? Wow. 100. Gehiago. Milaka? Ez, milaka ez, 100. Bai, 100. Talboan norbait daukatu rumaka, banoak aurko egun handiara, talagunak tabernan
Eta hortxe dauzkagu paperretxo pila bat, Arkakuxo dio erran behar nuen bestela nintzen ni izango, Arkakuxo zu etzinak ez zu izango, ez pazenu agurtzen duzun orduko inor xirigatuko, lasai. Hori horrela da, eta bihotzik jarriko zu izango zara esku... Agian ez. Zu ez, Leire igual Leirek izan behar du. Bai, Leire, mesedez, lagundu guztu. Antxako zara Leire, jo, eskerrik asko, zu etxeako. Eskertzen dugu, zu... Mira, badoa hor, eskua ikusiko duzu, hori da Leire Milikua Larramendiren eskua. Entzungo zaizu, irakurri zer horrek. Gari Liza. Gari Liza, izan daiteke Garikoitz Lizarralde, edo Lizarrosi, edo ez. Instagrameko izenak dira, Instagram bidez parte hartu duzolako, beraz, abildua Gari Liza, sarrera bikoitza zuretzat, eta beste bat. Beste bat behar dugu. Beste bat. Bai, atxako zea Leire, venga, eskerrik asko. Bai, gaur crossfiteko klasean konbalidazio aska dezakezu. Hortxe da bigarren papertxoa. Emili Otegi. Bigarren garailea, bakoitzak 2 sarrera izango dituzue. Eta guk, gerorrek, nahi baduzu goiunik, nik neokaterako ditut beste 2 ordezko bezala ukitzeko. Ze batzutan gertatzen zaigu, animatzen zaretela, eta bapatzen, ai, bidai bat suertatu zait, eta ez dakit, edo positibo mandutko bidean, horrelako gauzak, eta ezin duzu joan, beste parte hartzaile bati emango genioke aukera. Beraz, Emilit ezagutzen duzu, Arkakuxo, hori da... Bai, ole esaten dugu, Emilit. Ezaguna duzu, Arkakuxo? Hori da, kontatu. Hemen beste papertxoa, Magi Mujika. Magi Mujika. Igual nik ere paperera kutsiko du. Bai, erakutsi bazpadere. Magi Mujika, hortxe daukagu, eta beste bat. Magi Mujika barra baja zaugan, Bai, Magi Mujika barra baja, bai. Vale, bazpare. Bueno, hemen gorrekoet eta gero zetukuzu. Vale. Eta beste azukateako zugo juri? Nikatakoet. Venga, oso ondo, bigarren ordezko, ez dakigu zuek joateko inda aukerarik izango duzuen, baina badazpade Magi Mujika eta bigarren paper honen jabeak, izango duzu, zuen aukera. Eneko ite. Ubea pasatzea jomar bali madezu, gaur egun hona izan daiteke. Oso ondo Arkakuxo, Emili esaiozu egokitu zaiola berari, tokatu zaizkiola 2 sarrera, guk idatziko diogu, baina nahi baduzu aurreratu. Hori horrela izango da, Magi Mujika izango da lehenengo ordezkoa, eta bigarrena Eneko ite. Hemen jarriko dute 3. zenbakia, jakiteko goiuri gero, ez nahazteko, hautxe dugula, irabazlea. Bueno, denei, mila esker, egunero gure sareetan abiatu dugun zeinen edarra izango den jaialdi honen, zozketan parte hartzeagatik, eta, aizue, tokatu zaizuen hori zorionak. Agian orain ditokatuko zaizuen hoiei ere, gure zorionik beroenak. Eta hemen nola opari egin gabiltzan, oraindik aukera bat emango dizuegu. Zuentzat beste 2 sarrera bikoitz dauzkagulako, Iker Gurrutxagak musikarian bihar bertan zozkatuko dituenak, eta hortarako, idatzi behar duzue, 644, 632, 994, WhatsApp zenbakira 644-632-994, bertan izango duzue Iker Gurrutxaga edo naiz irratiaren WhatsAppa, eta bertan, ari esaiozue, aizu Iker, bigarren kafean ez dugu lortu, baina oraindik musikarian lortu nahi genuke zeidentzako sarrera bikoitza. Eta bihar bertan, ark egingo duzozketa musikarian, goizean, antzi izango duzue naiz irratiaren sintonian. Hau esan da, 4:28, gu igual lanean hasteko moduan bagara, ezta? Ara? Hemen opariak egin eta tontegeriak esan, eta aizue, dena prest. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Bidaian joateko aurrera, ta eskutatu dudan kemena, berreskuratzera. Euskal Autonomia Erkidegoko azalera, esango dut, hasiko naiz berriro ere, Euskal Autonomia Erkidegoko azaleraren 188 landa eremua da.
Horrek jakina, gure kulturan eta izaeran eragina izan du mendeen poderioz eraldatzen joan den errealitatean, zein lurzoruan. Baina naiz eta lur eremu handia izan, biztanleriaren 11% besterik ez da bizi landa izaerako entitateetan. Beraz, esan genezake, iruditegi orokorraren begirada, kanpotik zuzendutakoa dela askotan. Hamarkadetan izan ohi da euskal gizartea matriarkala dela, ezta? Emakumeen presentzia eta ardura etxeetan handia eta ezinbestekoa izan delako. Baina ez da zuzena, eurak gizartea antolaketan botererik izan ez baitute. Egiari zor, euskal matriarkatua ez da erreala. Ezin baitira nahastu ardura eta boterea. Sarrietan egiaztatu dena eta oraindik batzuei garbi gelditu etzaiena. Agian ideia honen hasia, emakumeek baserrietan zein landa eremuen zaintza jardueretan zuten arduran oinarritu da, baina esan bezala ez dator bat azken hamarkadetan egin diren analisi zein ikerketekin. Beste eremu askotan bezala, genero rolek pisu handia izaten jarraitzen dute emakume nekazariak zein landa eremukoak baliozko solaskidetzat hartuak izateko garaian. Euren eskubide sozial, politiko eta ekonomikoak kaltetuak ateratzen direlarik. Ustiapenetan, lan egiten duten emakumeak titular edo titularkide izateko borrokan aritu behar izan dira denbora luzez, eta batzuk oraindik horretan dihardute. Balizkoak direla frogatzeko behar horren etengabeko presioari aurre eginez. Gizonezkoei patriarkatu honetan eskatzen etzaien bezala. Egoera hau gainditzeko 2015ko urriaren 15ean, Eusko Legebiltzarrak aho batez onartu zuen emakume nekazariaren estatutua. Horren bestez, Euskadi izan zen landa inguruneko eta lehen sektoreko emakumeen lan egoera arautzen zuen lehen autonomia erkidegoa. Arauaren helburu nagusia da hain zuzen emakume nekazarien lana ikusgarriagoa egitea eta emakumeek esplotazioen titulartasuna eskura dezaten sustatzea. Emakume nekazariaren estatutua onartuta, lehenengo sektoreko emakumeari eman beharreko aitorpen profesionala ematen zaio, hori egiteke baitzegoen, eta dagozkion eskubide laboral, sozial eta fiskalak onartzen zaizkio besteak beste. Baina nola gauzatzen ari da guzti hau? Nekazal emakumeen parte hartze bizipenen kartografia egin nahi izan du Leire Emilikoa Larramendik emakunderen babesarekin. Ikerketa sakon bat plazaratu berri du ordezkatuak eta ikusgarriak izenpean. Nekazal emakumeen parte hartze eta ordezkaritza sektoreko erabakiguneetan zein pisu duten argitzeko asmoz. Leire Emilikoa Larramendi arkitektoa eta ikerlaria da, bera unibertsitate espezialista da agroekologian eta genero berdintasunean markatu. Bere ibilbide profesionala disiplina anitzeko lantaldeetan egin du lurralde antolamenduan, tokiko garapenak, herritarren parte hartzeak, ingurumenak eta genero ikuspegiak bat egiten duten proiektu ezberdinetan. Freelance bezala dabil, lurraldearen eta habitatzen dutenen arteko loturak berrez hartzeko ekimenak diseinatu, prozesuak eraiki eta hoiek dinamizatzen. Eta azken urteetan landa eremuko emakumeekin oroar eta nekazal emakumeekin bereziki egin du lan. Gainera, aholkularia da landa eremuko emakumeei zuzendutako proiektuetan. Bere lan eta ikerlan eremuen inguruko hainbat hitzaldi eman ditu, biltzarretan parte hartu du, argitaratu. 2015ean landa eremua EAen egungo argazkiare egin zuen, etorkizuneko aukerak liburu argitaratu zuen, eta aurten aterako da bere bigarren liburua Lurgainean, itzal azpian. Arratsaldeon, Leire. Arratsaldeon. Ongi etorri bigarren kafra, berriro. Berriro. Hori da, bueno, ikerketa sakona bezain boteretsua da. Ikerketaren eskaintza audio atzoko gaurko eta biharko nekazal emakumeei eta bereziki pedigririk gabekoei. Zederra. Ostras, ez dakit askok irakurriko zenuten eskaintza, baina bai, harritu nau eta postu nau. Jakintzozula bai, hemen hor jarri dugu begia eta bihotza gainera. Konta eguzu, nundik dator eskaintza berezi hau? Jo, eskaintza berezia dator, eta
eta, osea, me encanta, ze, claro, nina terremen nire papellanekin esneken kamera bat izango nuela, desplegau hemen dena, eta, bueno, galdera da pixkan bertzotan egita bezala, ez? Jo, izan zen, prozesua egin ondoren, izan nuen behar bat edo, ze konturatu nintzen, ez dut nahi orokortu, baina gertatzen da, ez? Beti da, periferiaren barruan beti dagoela periferia, ez? Da beti gaude, da dena fraktala, periferia, eta, bueno, hor, aipatzen dute zelan, nekazale emakumeen egoera, pues ez den erreza, ez? Badira emakumeak jendarte patriarkal batean, gainera landaren kokatu daude, begirada urbana nagusitzen deneko honetan, nekazal jarduerari emanak, bueno, pues, sistema kapitalista galbideratuta eta azken hamarkadetan ere oso landa nortasunaren dimentsio ekonomiko eta simbolikoarekin hor galera handia izan duela. Ordan, da holako ez, gitxitxe baten gauz, baina ikusi dut horren baitan ere badagoela, batzuk dira nekazale emakumeak eta beste batzuk dira horrela bigarreneko nekazale emakumeak. Bai. Eta pentsatut, ostras, da orduan, bueno, pues borondate horiek pizkat nire zentrura ere ekartzeko, ez? Bai, pizkat nekatuta periferiaren periferizazioaz. Arkitekta izanik eta duzun espezializazioa izan da, asko esaten du horrek. Bai? Bueno, zu marko teoriko metodologiko horretan ikerketa feministatik, geografia feministatik eutsi diozu guzti honi. Nola iristen zara, zu profesionalki eta pertsonalki behar honetara, ez? Esatera, begira, hemen jarri behar dut nire denbora, nire atentzioa eta nire naia. Bai, bizi izan dut, bide luze, kakotzen artean, eta natural bat bezala. Ze nik arkitektura ikasketa gauzatu nituen, baina karrera mailerako proiektua jada landa eremura begirako apusta egin nuen, ez? Bazen pixkat, Bizkaiko herritxo baten, bertan utzik zeuden baserriak hartu eta horien lurrak aktibatuz gero zer sortu liteken tokiko garapenari eta ekonomiari lotuta eta pixkat hori landa eremua, bueno, zentroan jarri, benetan ere uste dudalarik lurraldearen, ez, sostengua dela, baina baita ere simbolikoki. Eta, bueno, horretorri zan pizkat, eta nire familian, bai, aita eta ama biak baserrian jaietakoak dira, aita ama nagustiak baserritik bizitakoak, eta nik beti esaten dut, nik eta uste nire lenguzinak eta, lako txuaskero batekin bezala egon izan garela, ez? Ordu pila bat pasatu ditugu baserrian eta landaremuan, eta oso ezagutza gutxi jaso dut. Eta ez naiz kontsideratzen horrela oso pertsona intsentsiblea, baina bai, uste dut hor, bazegoela zerbait, bueno, 3. generazio hori joan dadila ikastera unibertsitatera, irira, ez? Eta hau iraganeko kontua da, eta hortik aurrera. Eta ordan gertatu zitzaidan, Erasmusa egiten Eslovenian egon nintzen, eta bertan, konturatu nintzen, antzekotasun asko zituela, bizi gareneko toki honekin, eta bertan ikusi nuen landaren, eta hau badau Eta konturatu nintzen begiratzen horrelako, errespetuzko begirada bat, hemen sekula begirada hori eskaini ez nion horri. Horra zizen arra, gero, hautazko asignatura bat egiteko aukera izan nuen baserriaren inguruan, eta iruditzen zitzaidan la bomba, izan nuen, hemen dana asmatuta dago, ez? Gaur egun izen berriak asmatzen ditugu, baina kontzeptuak eta badaude. Eta bueno, hortik, gero hori karrera mailako proiektu hortik, baina gero lan eremurako saltua izan zen, hirigintza eta lurralde antolamentuko parte hartzeak eta halako parte hartzeak dinamizatzea izan zen nire lana, oso eroso sentitu nintzena eta oso zorioneko sentitzen naizena, bueno, bai, lan bezala existitzen zenik ere esnekien. Bizkat, horra aterrizatu nuen, eta hortik joan naiz, disiplina anitzeko talde horretan, momentu baten hori lagun ambientologo eta ingeniera agronomo batekin 3 baita, elikadura sistemen kontua, plangintzan kontuan hartu zenbat lur behar dugun gure elikagaiak sortzeko, ematen du, bueno, hori
Magiaz sortzen den zerbait dela planetan kontuan hartu gabe, eta hori aurre ikusi gabe, eta barrela, beti nazten nire disiplina eta nire ikasketak, eta bueno, sortzen zaidan, benetako, ez dakit, begirada apresiatibo hau, ez? Osea, esatea, landaremoarekiko, lehenengo sektorearekiko, lurraldearekiko eta komunitateakiko. Batera doaz beti, lurralda eta komunitatea niretzat. Zederra eta ze ondo azaltzen duzun gainera. Nabari da pasioz egiten duzula eta trebezia handia duzula gainera eta eskarmentua. Informazioa jasotze aldera 3 iturri nagusi xeatu dira, ezta? Hor jarri duzu atentzioa. Zeintzuk izan dira? Eta zein izan da prozesua bakoitzarekin? Bai, bueno, informazio hori jasotze aurreko fase bat zen, nire ustez ere oso garrantzitsua izan zena, pixkat dokumentazio mailan ero gehiago, hau bazen beste kontu bat, egiten beste kontu batzuetan bezala, ez? Argitalpenen volumena eta gauzen volumena hori ere bada termometro zerbaitena, temperatura hartzeko. Eta bueno, orduan, ez da izan hain zaila, azkenengo hamarkadetan egin diren lan guztiak irakurtzea gaiaren inguruan, ze... Denbora gehiegi ez dizu eraman, hau da, hainbeste zirelako? Bai, akaso, ez? Ez dira hainbeste, badaude, baina, claro, eske igual beste gai baten plantea ezina izango litzateke. Orduan hau, bueno, nire friki izaera honetatik lan orduak eta denak egiten du pixkat bat. Eta orduan, hortik iruditu zitzaidan oso garrantzitsua erreskatatzea baita orain arte egin diren lan horietatik, orain arte egiten joan diren argazki horiek, ez? Ze, eske nire ustez historikoak beti pista asko ematen ditu. Eta normalean salto egiten dugu testuingururik gabeko gaurkotasun batera, orduan, gauza batzuk daude interpretatzeko zailak, edo gaur egun zentzurik ez dutenak, eta zentzua daukate historiko horretan. Orduan, hori, garrantzitsua iruditzen zaitze, hortik erreskatatu ditut, hainbat kontu, egin izan diren lan ezberdinak, eta batez ere, igual, Espainiar estatuan eta gehiago, kooperatiba agroalimentarioan inguruan, bertako erabaki organetako emakumeen parte hartzea, eta, klaro, gauza asko, egitura askoak izanik, errepikatzen dira. Orduan, niretzat oso interesgarria izan da, ekartzea lan horietatik hainbat aspektu, gero kontrastatzeko 3 iturri horietan, eta horiek osatzeko eta elikatzeko, baina hortik abiatu, ze beti ere da beste gauzat, zerotik gaude hasten denean, eta hori, bada gauza jartzen dudala nahiko arreta, ze amorro handia ematen dit dokumentuz betetako kajoiak. Osea, simbolikoki eta literalki. Osea, egiten dira gauza asko, eta hori da beraien helmuga. Eta, bueno, pixkat, horren kontra, nagoenez, saiatzen naiz kajoiak astintzen. 3 iturri hauek. Alde batetik. Bota. Bai. Eta hori, esuek moztu eta berbideratu behar duzuen. Gu gozatzen ari gara zuen zuten. Segi. Eskerrik asko. Bale, orden, niretzako oso garrantzitsua da, kasu honetan ez, diagnostiko hau ero sortzen den lan honek izatea oinarria lurrean bertan. Ze, hau ere uste dudala beste gauza bat egiten duguna, ez? Liburuetatik atara ditzakegu 1.000.000 teoria. Eta paperak den aguantatzen du. Orduan, teoriak beti enkajatzen du. Baina, nik oso aldekoa naiz prozesuen bitartez ezagutza sortzekoa. Eta uste dut hor dagoela benetan mamia. Uste dut teoria dela oso garrantzitsua ematen digulako markoa, baina gero hor, badaudela gauza asko, eskapatu behar direla derrigorrez, ze tokian tokiko kodeak existitzen dira, egoerak existitzen dira, eta hori kontuen hartzeak ero ez, ekar dezake gero, proposatzen duzun horrek erantzutea realitateari edo ez. Hortik abiatuta hori egin dituen banakako elkarrizketak iraganean ero gaur egun, sektoreko erabaki organoetan parte hartzen zuten emakumeekin. Eta egin dituen 3 probintzietan, guztira 21. Da gero, baita bidali dituen online galdetegi batzuk sektoreko erakundeeri, hemen badagori zeharkatzen duen beste gai bat dela, ez dakit emango duen denbora ere ez, baina emakume nekazarien estatutuak badauka artikulu konkretu bat egiten duela lotu. Emakumen presentzia erabaki organoetan, eta diru laguntza publikoak jasotzeko aukera.
Bai, hori ondo legoke beranduxeago, bai, horren inguruan solastea, bai. Vale, ados, orduan, bueno, pues, Denbora daukagu, zula sei. Bai, lasai egon zebe, hemen bigarren kafean, ez jakin zazula gustatzen zaiguna justu horixe dala. Kafe bat eskaini berren izun, baina ez Lasa, da onuragarri izango den ala ez. Kaferik nahi duzu. Lasai garria, askaso? Ze, hainbeste emozio dauke. Segi, leire. Segi, lasai gu gustu daude. Ze hemen gainera, esaten dizuguna, guretzako denborak badu ez bakarrik ez da kantitate kontu bat, kualitate kontua da, beraz, segi lasai. Eskerrik asko, ze hori plazer handi bada, ez da normalena. Eta orduan, bueno, pixkate bajatuko dut de quinta a tercera erolan, Eta horrekin lotute, bai, hori, alde batetik egon ziren banakako elkarrizketak, iruditzen zaidalako beharrezkoa lehenengo eskutik jasotzea, pixkat nik kontrastatzeko neskarren gauza hauek, eta bestalde batetik, beraien bizipenak jasotzea. Gero bestalde batetik hori, komentatzen nuena zen elkarteena, eta hau da garrantzitsua ze, aipatutako artikulu horrek gero sakonduko duguna, hor, ematen denez, diru laguntzak jasotzeko emakumeen presentzia egon behar bat, horrek elkartetan mugimendu pilo bat sortu du. Eta orduan, begirada hori ere jaso nahi nuen, eta gero, lansaio kolektibo batzuk egin dituen, ze niretzat, banakako horrek ematen du aukera hainbat gauzatan sakontzeko, taldekoan ezin dena, baina taldekoak ematen du aukera sortzeko, nik esaten dudan bezala txispak, edo hor aukerak eta banakako topaketa baten ezin dena. Eta orduan, 3 horiek dira iturri nagusiak, baina gero baita ere egin ditut elkarrizketa teknikari jakin batzuekin, edo eta estatutaren inguruko pertsonekin eta horrela. Ze, ni beti esaten dut hori, begirada poliedrikoaren osaldekoa naizela, ez? Osa, realitatea ez dela bat, beti simplifikatzen dugu dena, eta hemendik begiratuta da laua, eta hemendik da laua, eta denik esatut ez da. Zati lau asko, eta denen arteko zerbait hori da realitatea. Eta orduan horre, atentzio berezia jarri, adibidez elkarrizketatutako emakumeen profiletan, izatea gutxienez eskualde bakoitzeko bat, osea, probintzi bakoitzeko eskualde bakoitzeko bat, ze tokiak ere badu eragina, adin franja diferenteak, ze adinak gainera kaso honetan eragin handia dauka. Adultismoaz hitz egingo dugu geroago. Bai, oso gai interesgarria. Gero azpisektore ezberdinak ere bai, ze baita ere badaude azpisektore batzuk, emakumen presentzia ez dakit modu atseginagoan edo eman daitekena, eta beste batzuk askoz gogorragoa dena. Eta orduan, hasierako dokumentazio lan horrek ahalbidetu zizkidan, matiz guzti horiek eramatea ja da landa lanera, ez? Esatea, bale, eta nahi dut, kolore guztiabek. Jakinda ere, zituela bere mugak. Osa, adibidez, gerora egiterakoan da, abitu, ez dakit, adibidez, genero identitate aldetik, edo eta, egon dira beste gauza batzuk, taldeak uniforme atera zaidan, eta hori horrela da. Osea, beti esaten dut hori lehen esan den periferiaren periferia, banabil kolektibo oso espezifiko batekin, eta hor ere badaude ikusezin gelditzen diren pertsonak eta zerak. Eta orduen, bueno, beti saiatzen hobetzen eta bidea egiten. Bueno, kontzientziatik ikusita ere eta hausnarketa hori egitetik, ondo dago, ze azkenean hau pauso bat izan daiteke, eta beti geratzen dira, ez? Egin beharrekoak ere. Bai. Eta badago zerbait, horren inguruan gehiago esan nahiko zenuke? Vale. Badago zerbait, eta begira, iruditeria orokorrean, landaremuko emakumea eta nekazal emakumearekin berdintzen dituzten ekuazioak. Ez da oraindik, hau da, ez jakintasuna handia dago. Konta iguzu, horren inguruan, zein da zure ikuspuntua, zein da zuk aurkitu duzun errealitatea? Bai, kuriosoa da, azkenengo urteetan topatzen abien zerbaita, toki ezberdinetatik. Eta pixkat gainera, hori maiatzean aterako den liburua, niretzat borondate hori dauka.
eta barkatu, ez da kuña publizitaria da. Aprobetxa, bai, zu bota kuña publizitaria jakina. Ez, esan nahi dudana da, claro, lehen komentatu duan bezala, nik ez nekien ikerketa honek zeibilbide izango zuen, adibidez honako elkarrizketa marabillosorik, bazuen espero. Eta orduan, hortik fiskat jaio zen baita, egitea, beste zerbait laburragoa, nire helburua zena, gai batzuk mintzagai bilakatzea. Eta horietako bat da, niretzat begirada urbanozentrista. Ez? Osea, hor badaukagula. Eta lotzen apur bat, berdintzo horrekin, karo, berdintzo hori dator ez ezagutza batetik. Osea, hau da, kuriosoa da, ze oraindik orain gaur egun badago jendea, begiratzen duela landa eremura eta pentsatzen duena horrenatzean daudela baserritar familia pila bat bizitzen. Eta datuek esaten dut hori, ez? Landa eremua, landa eremuko entitatetan balintza jakin batzu dituzte, 2000 pertsona baino gutxiago, 100 biztanle kilometro karratuko baino entitate txikiagoa, eta ekonomia zera, 1/3 izan behar da lehenengo sektoretik, horre diez balintzak. Orduan, landa eremuan bizi diren emakumeen 175, lan egiten dutenen 175, zemen joan behar gara bai. Landa eremuko emakumeak dira, landa eremuko biztanleria guztiaren 149. Hortik 174 daude lan egiteko adintartean, 16 eta 75 artean. Hortik 146 da tasa, aktivitate tasa. Ez que gero, interesgarria da, xeatzea unekoak, ze botatzen ditugu zenbaki potoloak, eta orden, guzti horretan, tiki horretan, euneko horien lanean dauden, aktivitate tasa horren barruan dauden, 175 da zerbitzuen sektorekoa. Eta 8% da lehenengo sektorekoa. Orduan, horrek berak ja ematen digu informazio pila bat. Joaten bagara adibidez, nekazal jarduerarekin harreman aztertzera, 2016an dago azkenengo ikerketa Eusko Jaurlaritzatik ateratakoa, eta bertan ikusten dugu nola, landa eremuan bizi diren emakumeen 158 ez duten harremanik nekazal jarduerarekin. Eta harremana duten 152 horretako, osea, 130, osea, harremana ez dutenen 170 da autokontsumokoa. Osea, guzti hori azkenean badoa desgranatzen paisai bat, ez? Eta bada desmontatzen ere beste gauza batzuk. Orduan, landa eremuan bizi direnak ez baldin badira dedikatzen landa eremura, ekuazio hori landa eremuko emakumea berdin nekazal emakumea, gaur egun ez du ematen, error. Ez da mantentzen, ez? Ez da guk uste genuen hori. Era utzi dugun mito. Bai, hori da kontua. Eta horrek bazeukan zentzu bat, hamarkada gutxi batzuetan aldaketa handiak bizi izan ditugu. Osea, lehenago, landa eremuan bizi bat zinen, ja horrek automatikoki, lehen aipatu ditudan ez, bi eje, bai simbolikoa eta bai ekonomikoa, lotuta zegoen landatartasuna nekazale aktibidadearekin. Osea, enpak, ez? Esan dezagon. Karo, guzti hori mutatzen joan den heinean, industrializazioa eta gainera hain zuzen EAE, osea, ezin dugu konparatu EAEko landa eremu bat Soria erdiko, eta hori da beste komplekizazio maila bat jarri behar duguna. Eta badaude horrelako, geruzatxo asko kontuan hartzeko, eta orduan, nik datu horrek ekartza ditu denean inoiz esan izan diate, ze trista, orduan, ez dakit, egingo banu bezala horri balioak entzetik, eta ni beti esaten dut, dela guztiz kontrako, osea, direla urregorria, osea, dela como, hola jendarte espabilatu, osea, pizkat hortik. Badirelako, nekazal emakumeak dituzte, landa eremuko emakumeak dituzten berari asko ezaugarriak direla batzuk. Gehi, nekazal jarduerak diturenak direla beste batzuk, osea, guzti horren ordezkari simbolo dira, eta hori, ez gara enteratzen. Eta ez diogu gainera ematen, behar duten ez espazioak, ez denborak. Azkenean badekigu nekazal eremua beti ere beste eremu askoren inguruan esan ohi dugun bezala hemen, oso maskulinizatutako eremua izan da. Eta jarraitzen du izaten
agian ez oso ondo, emakumeak oso ondo oraindik hartzen ez dituen eremu bat, ezta? Zein da emakume hauek esan dizutena euren errealitatearen inguruan, euren eguneroko errealitate horren inguruan? Zerekin harremanean? Adibidez, espazioa, bere hitza, entzuten den, eta benetan aintzat hartzen den espazio hauetan. Parte hartze erabakigun hauetan. Bai. Jo, nik, hola, ditut, bueno, joan naiz garatzen, lau titular, esatu dela, ez du nahi amaitza elkarrizketa bat peso nelaure bota barik. Eta batzutan dako barda nik esatot, eta gauza bat esan biot, pa. Eta horietako bat, hain zuzen da, emakumeen presentzia areagotzea dela ezinbestekoa. Ditugu gizonezkoak bueltauko nasapurtzu bat, bi pasu atzera. Sektorean ikusgarritasunaren, erreferentzialtasunaren, ordezkaritzaren eta publikoa den guztiaren neurria izan dira gizonezkoak. Eta nik deitzen dut ustezko gizonen mundua. Bueno, bai, hori sostengatzen da, non, airean, en fin. Orduan, kontua da, hor, karo, egon dira, gizon perfil mota pila bat bizitza osoan parte hartzen. Eta ni, gizona jaiota, ikusten nituen nire bezalako pila bat parte hartzen. Bezki gizon mota pila bat. Bezki emakumeetan, osea, estrukturalki, izan dutela beste leku bat eta oztopoak, eta bueno, pues, interesa baduzue lanean, bestean bertsio esan da kondentsatua maiatzetik aurrera. Hori, ordan karo, emakumeetan zer gertatu da? Ez dira egon espazio horiek, osea, neurriak gizona izan den heinean, espazio horiek ez dira egon beraientzako pentsatuta, beraiekin pentsatuta are gutxiago. Eta emakume askok, osea, eman dutena pausuak topatu dira oso beste kode batzuetan funtzionatzen zituen eremu batzuetan. Orduan, simplifikazio arriskutsu bat egin, simplifikatza beti da arriskutsua, espazio horietan egon diren emakumeak dira edo excepcionales, ez? Osea, pixkate apartekoak, denarekin aurrera egin dutenak eta beraiek horregotea erabaki dutenak eta horregon direnak, edo, eta hori asko aipatzen da, loreantziak. Da, badaudenak, baina egongo ez balira bezala daudenak. Eta hori pixkat, estatutoaren arira, atera den gaietako bat ere, ez? Bueno, horre ematen du luzitzeko. Orduan nik esaten dudana da, eta non daude beste guztiak? Osea, zu gizon bezala, ikusten duzu, zu izan da parte hartu dezakezula, baina emakume bezala, aukeratu behar duzu. Edo izatea apartekoa, edo bestean egotea hor, eta aldez aurretik, aldez aurretik zu pentsatu, ez dizutela kasu askorik egingo, eta gero egiten badizute, sorteko. Ezin da izen. Osea, eta pizkat, esan dute, simplifikazio arriskutsu bat eginda, baina pizkat hori izen da, ez? Tonua, erabakigun horietako tonua. Salbuespenak, badaude, ere bai, zorionez, eskerrik asko, baina salbuespenak dira. Hori da. Horregatik deitzen zaie horrela, azkenean gure errealitatea egunerokoan ez direlako behar bezala, ez? Edo hainbeste ematen. Hori da. Bi mantra nagusi antzeman omen dituzu, beraien hitzetan, batak zioen, honek lehen bezala jarraitu behar du, alde batetik, ez? Hau da, utzi ditzagun gauzak dauden bezala, zertarako isinak astindu, honek esango lukeena emakumeak gelditu daitezela dauden tokian, eta ez beraien tokia edo ez egin, berreskuratu edo sortu. Eta bestea izango litzateke, zer erakutsiko didazuzuk niri, gazte eta emakume gainera izaten bazara. Bai, bi horiek oso eske asko errepikatu dira, eta askok esaten zuten hori, nik ez dakiten. Gaztea izateagaitik, emakume izateagaitik, da hor pizka sartzen da, lehen komentatu dugun adultismoaren kontua, ez? Osea, bai dela, beste kontu pila bat, osea, genero rolak edo eta matxismoa edo emakumeen esana betetzeko resistentziak, nik ere hau esaten dut, batzutan, baina bai, esan behar da. Osea, azkenean,
nik nekazal mundua aztertu dut, eta estatutuak nekazal munduan eragiten du, ez? Badagor lege bat, horri, baina ni joaten ba naiz, beste dozein sektoreko a la junta directiva de esta ero botere ero erabakigunetara uste dut hor gauza asko errepikatuko liratekela. Horregaitik gustatzen zait hau ere esatea, ze ematen du gainera nekazal munduari jartzen dio dela beste motxila bat gehiago. Claro, eske diez honek. Eta nekazal mundua erabakigune horiek dira isla, jendartarena, sektore, hau fraktala da, eta hori da, beste esati bat. Komentatzen zenuen gauza bakoitzeko ni pentsatzen nuen, beste arloetan bezala. Nik uste dut hemen inungo kasuan, esaten ari garenik, nekazal mundua bereziki izan daitekenik. Sukaldaritza bezala, sukaldaritzako erreferenteak denak gizonak, baina zeinek sostengatzen du hori. Gero etxean amak sukaldatu izan digu beti. Diseinuan, joskintzan, hori askotan eman izan dena ere. Bai. Esne, hau argituko dut. Ez dut esaten, hemengo kasua izan denik. Bai, argituko dut. Baina bai pixkat, igual beste esparru batzuetan hori sentidu izan dut, ez? Eta zuzenean, eta orduan, nolakoak dira gizon baserritarrak, adibidez da. Guau, ez? Eta orduan, jarri dezagun hau testu inguruan. Eta, adultismoa. Adultismoaren kontua. Karo, kontua da, lehen esan bezala, orain arte neurria izan dela gizonezkoana. Eta horrez zer esan nahi du? Horrek esan nahi du ordutegiak. Horrek esan nahi du nun egiten ziren bilerak. Horrek esan nahi du bilera egiteko moduak. Hainbat gauza, ezta? Eta hori neurria izan da, gehituko diogu beste ezaugarri bat, dela adineko gizona, ero gizon heldua, ero gizon adultoa. Eta gero eta adinean gorago, hor, ematen da, zu gaztea izan da, automatikoki alako hierarkia ikusezin baten bajatza dituzu 3 maila edo. Ze, adina eta esperientzia bada gradu bat. Eta ez dut esaten berez ez duenik zertan esan. Baizik eta egiten den aplikazioa dela botere desoreka batetik sortutakoa argi eta garbi askotan. Orden, mantretara bueltatuz, klaro, eske hori oso trampatia da, ze batez ere, emakume gazteenek esaten zuten. Eskemen esaten dela da, zerbait proposatzen duzu alo? No, baina betik inda horrela. Edo besti ez da, karo, betikotasun horrek zer dakar? Betikoak kanpoan gelditzen jarraitzea. Eta betiko horiek bereziki emakumeak eta gazteak. Bi ardatz horiek bat egiten duten tokian, horregaitik ez da, eta esaldi hori esaten ziaten, eske ni esate jate, zer erakutziko didazuzuk niri? Eta horiek esatu dute, ez dakit emakume, gazte, biak dena. Biak dena. Eta hori, gauzak lehen bezala jarraitzea, horrek azkenean, badago horre resistentzia bat, noski beste batzuk etorri behar badira, tokia egin behar da. Tokia egiteak, esan nahi du, zu egon behar zarela oso zure lekuan, zure botere partzelatxo horri, ez? Beste esan nahi bat emateko. Eta hor behar da lanketa bat, gaur egun espazio askotan ez dena eman, eta nik uste beharrezkoa dena. Eta zuk egiten ari zaren hau, nik uste oso onuragarria izan daitekela. Azkenean, teorizatu bakarrik ez, analisia bakarrik ez, ikerketa bakarrik ez, bizipenetatik ere egiten duzulako. Norbanakoa bada, edo taldeka, edo dana dela. Ze proposamen dituzu, ze ondorioak pixkanaka, ari gara, badakit asko eta luz emango ligukela denak aintzat hartzea, baina ze proposamen dituzu leire gauza guzti hauen aurrean? Proposamenekin hori, lan honen ataletako bat, ero lan honen emaitzetako bat izan zen, bide guzti horretan zehar, alde batetik egon ziren hori banakako elkarrizketak, gero elkartekin ere galdetekiak, eta gero aipatu dut talde lan saioetan. Eta talde lan saio horietan, egin zena izan zen, lehenenko eraman, ordura arte jasotakoarekin egindako argazkia. Eta pixkat beraiekin kontrastatu, argazki honetan ikusten duzu zuen burua, hau aplikagarria da, baletzat ematen dugu, eta orduen, hori baletzat eman da, orduan, talde topaketarrek bazuen bigarren zati bat, eta ziren talde dinamika batzuk sortu, horretan oinarrituta proposamenak
kolektiboki eraikitzeko. Eta beraiengandik eta beraiekin eraikitzeko. Eta orduan, proposamenen aldetik, hiru taldetan banatzen dira. Ze hasieran, nik uste esandakotik ikusten dela, zelan, egoera honetan aktore eta aktoresa diferenteak daude, pues, erantzunetan ere egon behar dute, ala beharrez, bestelan bagaude emakumei oraindik beste motxila bat gehiago jartzen, hor zaude, ez duzulako, ez. Hemen, bakoitzak bere partea egin behar du. Eta bakoitzaren parte horretan, zati bat zegoen, norbanakoaren esku zegoena, pues, emakume hori urrengo egunetik aurrera aplikatu alzituzten estrategiak, ez dakit, beraien buruarekiko, zaintza aldetik, zaintza gainerako ezagutza, gainerako emakumeak ezagutu, aliantzak sortu, hori urrengo egunean bertan aplikatzen hasi zitezken. Baina basauden beste gauza batzuk, elkarte mailan kokatzen zirenak. Elkarteak erraztu behar zuela horien espazioa. Eta, holan, begiratuko dutelan gainetik baten batzuk, adibidez, oso onuragarria baita, esaten zanzala, talde eragiletik pasatzea, junta horiek demokratizatzea eta humanizatzea eta pixkat bajatzea, ez? Botere zera horretatik. Ze horre badago distantziamentu bat, eta esaten, horiek. Baina hori sistema bera aldatzea da. Errotik, oso ondo iruditzen zaigu, iraultzailea baita. Bai, eta hori ez, eta adibidez, elkarte mailan, hori, junta horien funtzionamentuan, hor asko egin daiteke elkartetatik, lehen komentatu duguna, zuk bileren ordutegia, ero bileren edukia, ero dena dalakoa, lantzerako orduan, egin beste batzuekin ere, emakumeekin ere. Hori emakumezkoen espazioak sortzea, hori ere urten zen. Elkarteak berak ere ikusi zergaitik ez duten parte hartzen emakumeak, eta igual trantsizioko espazio batzuk sortu behar dira, igual elkarteak aliatu behar dira beraien artean. Hor badago, deskubritzeko mundu bat, dekozue Emakundeko horre beken argitalpen horrian, lana osorik. Nahi duenarentzako. Nahi duenarentzako, klaro, bai, luzetxoa da. Eta, adibidez, elkarte mailan gauza bat oso zehatza, planifikatzarena. Nahi baldin badugu, izatea ordezkaritza berdinzalea edo, eta badakigu gaur egun ze pertsona dauden, ze adin duten, orduan, horregon behar da, aberastasun bat, gizon emakumene, baina baita adinaren aldetik. Ze bestelan gero denak batera jubilatzen dira eta gertatzen dena da, derrepente elkartea gelditzen dela burugabe. Eta hor bada hori findu egin behar da, baina horrelako zerak. Eta azkenik administrazio mailan. Ze badaude gauza batzuk, ez daudela emakumeen esku, ez daudela elkarten esku, eta dela goragoko, hemen sartzen gara sistema, struktura, horko horietan, benetan ere, nahi baldin bada, espazio horiek izatea emakumeek bertan parte hartzea eta izatea emakumeentzako espazio onuragarri, bizigarri eta ongizatezkoak, enbede batzutan gaur egun gertatzen dena doazela horra la gerra, hor denen arteko artikulazio bat eman behar da. Osasuntxuak izan daitezela zentzu, guztietan. Zabalenean. Hori da. Leire, Milikua Larramendi, asko dakizu, eta gogo asko duzu ikasteko. Ez dakit noraino iritsiko otezaren emakumea. Gu gertutik jarraituko zaitugu. Nahi duenarentzat ordezkatuak eta ikusgarriak Emakunderen web gunean duzu ez da, eskuragarri nahi izan ezkero? Baian, beka argitalpenak edolako zozer, atal bat dago. Hor, eta ikasiko duzu asko, emakumeen ikastarien estatutuaren inguruan ere, leheno komentatu dugu, laguntzak eta hor ere azaltzen da luze, eta mendik gutxira, lurgainean itzalazpian irakurtzeko aukera izango duzue. Leire, mila esker bertaratzeagatik eta mila esker hainbeste ate zabaltzeagatik. Mila esker zueri, mila esker zueri. Plazterra eta laizter arte. Laizter arte.
Streamingez jarraitzen gaituzuen hoi, pixka bat arraztu dizuegu bidea, mentxe daukezuen lotura, emakundeuskadi.eus, dokumentazioa lala, argitalpenak, informazioak, argitalpenak bekak, baina Googleen jartzen baduzue formakuntza bekak emakunde, bam, lehenengo bilaketan, hortxe aurkituko duzue ikusi beharrekoa, eta lehenengo aukeran hor jartzen du ordezkatuak eta ikusgarriak, nekazal emakumen parte hartze eta ordezkaritza sektoreko erabaki guneetan, PDF, leire, Milikua Larramendi, eta hori izenbura besterik eza. Beraz, demorarekin hartu guk hartu dugun bezala, eta gozatu. Den, orain beti da hemen pentsatutakoa. Eta bai, entzuten ari zareten hau korrikaren kantua da, Sustraiko Lina, Nere Orbizu, Anari eta Ane Garziak elkarlanen egindakoa. Eta datorren ostegunean Amurriotik abiatuko dena arratsaldeko 4:00 eta gu hantxe izango gara, baina lehenago noski 3:00 abiatuko da bigarren kafe berezia gure ohiko streaming plataformetan, baina baita Naizen webunean ere jarraitu izango duzue, irratia eta telebista saioaren bitarteko egingo dugun lan hori. 3:00 abiatuko gara, bertatik han izango ditugu gozate gitarrak, han izango ditugu neomaktarrak, han izango ditugu aekako hainbate ordezkari, noski ekitaldian parte hartuko dutenak, bertatik harrapatzen ditugunak, mikrofono askatu eta antxibiliko gara eta gora eta bera, eta sorpresa gehiago. 3:00 ostegunean, baina bihar orain bigarren kafea dago, baina abisatzen hasi gara. Gu antzi izango garela, Amurrion, irtera lerroan. Korrikak eta Naiz irratiak eginiko akordioari esker, 22. korrikako petoa Naiz irratiaren bidez eskuratu ahal izango duzu modu azkar eta erraz batean. Sartu Naiz irratiko webgunean eta egin klik bertan topatuko duzun bannerrean. Laguntza 5 euro. Dirua korrikarentzat izango da osorik. Naizeko arpideduna bazara, eskatu zure petoa martxoaren 9 jasotako e-mailaren bidez. Naiz irratia, entzun, hitz egin. Arratsaleko 5 eta 12 minutu eta Lierren Teloia kantu honekin guk ere teloia ireki behar diogu antzerkiari. Eta hain zuzen ere antzerki lan horren, antzeslan horren inguruan hitz egiteko bere sortzaile gurean izango dugu segituan. Aspaldiko ezagunak, besteak berriak, denetarik bilduko zaigu hurrengo minutuetan, oso ondo ez dagoen zerbaitetan, ze izenburua bera gaizki. Erlazio barruko bidaia bat. Edo erlazio kanpokoa. 2 izatetik, 3 izatera. Zer falta da? Zer dago soberan? Nork amaitzen du ondo? Nork amaitzen du gaizki? Printzesarik ez bada
Eta sinopsi irakurritak gehien gustoko dudana da konturatzea galderak badaudela, baina galdera ikurrak ez daudela. Eta galderaren eta afirmazioaren giroan dabilela mezua bera. Iñaki Zid Larrea, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, arratsaldeon, zer moduz? Bueno, aipatu dugu, gaizki izenburua, sinopsian galderak daude baina ez daude, eta ez dakit, erlazio bat hirugarren kide batera irikitzearen giroan, edo hor nonbait, osatu eta sortu duzu, bueno, antzerki arineko 9. Jardunaldietan, pabellon 6ek antolatutako antzerki arinaren edo antzerki laburraren egitasmo berri hontan, edo egitasmo honen edizio berri hontan, asteburu hontan aurkeztuko duzuen lana. Nondik nora zenbat du harreman utxetik eta hori hirugarren pertsona batera zabaltzeak nonbaitengan sor dezaken lehenengo lujuria azaleko hortatik, eta zenbat du sakonetik, ze uste dut horre badagoela, ez? Nork amaitzen du ondo, nork amaitzen du gaizki. Bai, hori da. Azkenan antzezlanak adierazten diguna, esaten diguna da, gaur egun oso modan dauden erlazio irekiak edo ez da erlazio ireki bat, baizik eta hirugarren bat sartzea erlazioan, ze onura eta ze kalte izan ditzazken. Eta, izenburua ikusita agian kalte gehiago onura baino. Ez da uste dugulako kalte gehiago dauzkala, baizik eta bai historionetan badauzkalako kalteak, agian gauzak hasiratik ez zirelako ondo egin, eta hirugarren hori sartu zenean ja gauzak ez zeuden ondo. Aipatu dugu pabellon 6ek antolatzen duela antzerki labur, antzerkiarin lehiaketa hau, eta zuei 3 egunetan jarraian aritzea egokituko zaizue, Iñaki, ostiralean emanaldi edo, saio bat eskainiko duzu, larun batean bestea, eta igandean 2. Iganderako dagoeneko errodajea eginda, indarrak bikoiztuko dituzue. Bai, edo agian indarri gabiritxuko garaia, baina igandean 2 saio egiten ditugu, eguerdian eta arratsaldean. Horre lantaldean ikusi ditugu, Jose Rafatxado, uste dut, eta gero galdetuko dizut, honekin ere, beste aspaldiko harremana ere, edo aurretik harremana, bazenuela, hemen gurean bigarren kafean aritutakoare bada, zerorrek sortu duzula testua, eta antzezlanaren muinea, eta antzezle ere hariko zarela, Inigo Elosegi eta Eneritz Sánchezekin batera, euskarazko obra, 15 minutu, nolako izan da lantaldearen osaketa? Zergatik Jose Rafatxadoren zuzendaritzape hori, zebilatu duzuarengan eta esan da bezala bazenuen, ez? Harreman bat dagoeneko Jose Rarekin. Bai, gu iruen irakaslea izan da, betidanik, eta orduan obra hau sortu genuenean, nik idatzi nuen, baina berez iruen artean sortu genuen, edo iruen arteko ideia bat izan zen, eta orduan, zuzenean Jose Rari eskatu genion laguntza, eta berak eskarrona ez eman digu. Nolako izan da Jose Rarekin lan hori, badaude ez, ez dakit, norantza batzuk lanean, irakasleak, ikasleak erakusten ditu, kasu honetan zuzendariak, antzezleak, zuzendu egiten ditu. Aldatu da zerbait hor, testua dagoeneko zuk idatzitakoa zen, nolako izan da harreman hori, edo harreman aldaketa hori, Iñaki? Niretzako zoragarria, egia esan. Hiruontzako zoragarria, zeren argi genukan Joseranen eskuetan guztia uztea, eta ez gaina izan da bere eskuetan uztea, zeren naiz eta testua nire izan, nik hasieratik argi esaten nion, Josera, behar duzuna aldatu, behar duzuna kendu, zerbait gehiago gehitu behar baldin badugu esan, nik horretarako ez daukate arazorik, eta orduan gu hiruontzako izan da zoragarria, zeren oso horreiz izan da, begira, marroi hau zuretzako, orain zuk zuzendu, eta guk egingo dugu, zuk esaten duzuna. Esan duzu, dagoeneko, sorkuntza prozesu horretan murgiltzarako Eneritzek eta Inigok, Eneritz Sánchezek eta Inigo Elosegik ere bazutela berea, baina zuri egokitu zaizu gero testu hori osatzea. Zertan oinarrituta, badu, esperientzia personaletatik, gertu ezagututakotatik, hirukorako transizio horretan imaginatzen dituzun gatazketatik, nondik nora sorkuntza hori? Nik uste testu horok baduela idazlearen zeo zer, ez? Azkenean ez da historioa, nik ez dut irukote bat izan, baina egian, zuk zer pentsatzen zuen hori buruz, jendeak zer kontatzen dizun, zure ingurukoek bizi izan dituzen esperientziak, eta horrekin bizkat naste borraste bat eginda, eta hor sortu zen testu hori.
Norberak bizi ditu bizitza asko, norbereak eta baita handi garatago dazenak ez inguruko jendearenak, eta horrek elikatzen du, sortzailea ala beharrez, sortzen den guztia bizitzeko batzutan astirik ere ez du ematen, eta kaso luke eman behar ez. Noski. Eta gainera, eskerrak ez da suertatu guztia bizitzera, zeren benetan dramatikoa da gertatzen dena, beraz, ez dut hori bizi nahi, eta ez da gure historia. Baina, bueno, egia da nahiko erreala dela. Esan duzu, gaizki izenburuak dagoeneko ematen duela zer pentsatua. Norbaite pentsalezake, ez dakit, komedia giroan edo ondo pasatzeko giroan bizi daiteken antzeslana dela, eta kaso hori ere badago, baina garratzetik ere baduela, soma daiteke zuentzun da, eta pixkate kontatzen ari zarenagatik ezeinaki. Bai, eta gainera horrekin hautsi nuen pixka bat, askotan antzerki arinak edo antzerki laburrak badu klitxe hori ez, beti pentsatzen dugu, izango dira 15 minutu, eta izango da txiste bat, eta izan behar da txiste on bat, oso motza delako, eta denbora gutxian barrea sartu behar duzulako, ez? Eta ni horren kontra nengoen, esaten jo, zergatik ez dugu egiten zerbait motza, laburra, baina izatea bizkat sentiberagoa, edo, ezagit, ez zaina laia agian. Ez tristea ere ez, baina, izatea bizkat krudelagoa. Taimin aldetik ere, 15 minutu bada ez, denbora bat, nun, labur bai, baina hain labur ere ez, eta ez garapen narratiborako tarte pixkat ematen dute 15 minutuk, edo zakit, Joserrarekin lanean nola geratu zaizuen, lehenengo esperientzia ote duzuen ere 15 minutu edo olako taimin baten giroan. Testu honetan zaila izan zen. Testuak kontatzen ditu erlazio honen 7 lehenengo hilabeteak, eta 7 hilabeteetan, eta batez ere lehenengoetan gauza asko gertatzen dira. Orduan guzti hori 15 minututan 20 jongera, egia esan, 20 minututan kontatzea, oso zaila da. Eta testu originaletik gauza asko kendu behar izan gehituen, zeren nik hasi nintzen idazten, eta gero ez dakizu taularatzen duzunean zenbat iraungo duen. Orduan gauza desentek kendu genituen, eta ez da erreixa hain denbora utxean. 15 minutu oso azkar dijoaz, oso azkar. Iñaki, proposatuko dizut plan bat, nik galderak egingo ditut, eta sortzaile bezala hori erantzutea spoilerregia bada, edo gehiegi biluztea bada, zuk pasatxanda hitza botatzen duzu, eta horrengo galderara pasako gara. Zergatik hirukoa? Beharra du harreman horrek galdu duen zerbait topatzeko hirukorretan, horrelako bilaketa estereotipatu xamar batean gara, edo beste zerbait gertatzen ari da? Beharra dute, nahiz eta bereik ez pentsatu eta hasieran joko bat izaten hasten dena, gerora hori luzatu egiten da. Eta gero ikusiko dugu, noski, behar bat zegoen, eta gaian utxune bat zegoen erlazio horretan. Baina, lehen esan dudan bezala, gauzak basean gaizki baldin badaude, 3. bat sartzen duzunean ez, gauzak okerrera dijoaz. Askotan gertatzen da hori, bikoteek aur bat izaten dutenean ez, aur bat izango dugu, eta horrek erlazioa lagunduko dira, eta gaizki ateratzen dira gauzak. Apirilak batetik 3 izango da 9. antzerki arinaren lehenengo, abia puntu edo asteburu hori, bertan gainera sarrerak erosterakoan 4 bonoak lor daitezke, 4 piezak ikusteko, 4 pieza horietan hortxe dira Ángel con grandes alas de cadenas, Begoña, Pepa y los demás, Gaizki eta Skull, lo que necesitas que ocurra. Lo que es necesario que ocurra, barkatu. Beraz, interesa duzuenok, Pabellon 6ko webunean ere informazio hori lor dezakezue, pabellon6.org webunean, eta bertan gozatzea daukazue, benetan, hausnarketarako antzerkian murgiltzeko aukera eman, baina era berean, ordu bete pasatxon, 4 antzeaz lanetaz gozatzeko aukera ematen duten proposamen batean. Iñaki, zein izango litzateke gonbitea luzatzeko, arrazoi edo aitzakia hortxe ditugun entzulei? Nik uste dut jendeak historio polit bat ikusiko du, oso hori, denbora txikian murriztua, baina ere berean historio luze bat. Eta nik uste dut pertsona asko identifikatuak sentituko direla, ez bakarrik hirukotaren historia honekin, baizik eta gero beraien eta bikotearen artean gertatzen diren gauzekin ere bai. Beraz, tartetxo polito pasatzeko, plan ederra da. Honek iskinek astinduko ditu, hori badakizu zuek ere. Joten zara horra, eta hori barrenean sartzen zaizun esperientzia bat izan daiteke, eta gero etxean izango dira zenbait elkarrizketa, agian ez oso eroso, baina oso osasuntxu, Oso osasuntxu. Hori da, ederri izango litzateke horrelako zer gertatzea, noski.
hemen ez gara hemen zertarako inora animatzen hasiko, baina Bilbo bezalako hiri batek adibidez eskaintzen du, zazpiterrietan antzezlan hauek ikusita, 8 terdi 9 laurden gutxi bukatu, eta bertan bikote elkartrukak egiteko tabernak ere badaude Bilbon. Abegira, ze plan ona. Zerbait pizte bazaizue barruan ikusle modura, beti ongo da aukera. Hori bai, gaizkik erakutsitako hausnarketa bitatik, pentsatu ondo, ze bide hartuko duzuen, akaso ez da idearik. Jose Rafatxadok zuzenduko esan da bezala, Iñaki Ziden lan hau, Eneritz Sánchez, Inigo Elosegi eta Iñaki Berak interpretatuko dute, eta hortxe izango dira esan da bezala, pabellon 6ek antolatzen duen, antzerki harinerako, antzerki harineko 9 garren jardunaldietan. Hortik aurrera, lana ikusteko aukera izango dugu, dagoeneko biderik badu Iñaki, edo indar guztiak asteburu hontan jarri itxezue eta gero udaberriarekin ikusiko dugu? Bai, pabellon 6ek bai behartzen zaitu bertan estrenatzera. Orduan, estrenatu arte, gero ezin dugu mugitu. Estrenatzen dugunean ikuste dut mugituko dugula, edo hori da gure nahia, baina, ikusiko dugu. Kritikaren arabera agian. Hori da, Donostian bertan, diotzu Donostiarra zarelako, eta Joserra ere, eta uste dute akaso beste bikideak ere bai, baduzu, teatro txikia, edo mikroteatroa egiteko espazioak badira, uste dut Bilbon eta ez dakit Gasteizen, baina Bilbon mitzat ere bai, beraz, badago, horrelako formatuaren zirkuitotxo bat Euskal Herrian, akaso ez zabaldu egia, baina pauso batzuk emateko modukoa bai ez? Bai, nik uste dut baiet, eta agian gero, pentsatu dugu, ez, pabellon 6en ezagutzen ditugun beste antzezlekin edo zuzendarekin hitz egin, eta agian 2 edo 3 4 obra elkarrekin mugitzeko, agian erraxago izan diteke. Hortxe duzu proposamena, hortxe Iñaki Ziden azalpena, 15 minutuko antzeslan bat, ez dizuegu gauza gehiagirik kontatu nahi. Taiminak ere denborak iraupenak exigitzen duelako gauzakor bizirik mantentzea, baina Iñaki Zildarrea mila esker gurera hurbiltzeagatik, guretzat tarte hartzeagatik, eta kakapila, goza ezazuela behar bezala estreinaldi mundial hori. Mila esker zuei. Eta izango dugu elkarren berri, eta aitzaki berriak sorkuntza berriekin ere kafeak hartzeko. Oso ondo, eskerrik asko. Ondo segi. Agur. Antzatuko genuke plazetan, sekula santan ez bezala, eta kantu bakoitzean, utziko genuke eztarria. Eta mentxari zaizkigu entzule batzuk, arratsaldeon, dio Jon Lizek, por cierto, irabazi ditut sarrerak jada, Jon Liz, erantzun bezala ez, baina neurri batean irabazi duzu zerbait, zen eduzu esatea. Ui? Gordetako ametxen kutsa irekia. Guk proiektorea prest daukagu. Atera kontuak. Ederra izango den. Arkakusiok lehen ere galdetu digo, zuek ere baltzo azte maitena Goiuri eta Inigo, nora, zeidera, zein ederra izango den jaialdira. Hori guk adina jakitea litzateke. Bai. Nik esan nuen ez, Eta nik ere zindut joan. Ni ezin dut joan. Eta Xuri Beltzak dio, arratsaldeon 1000 esker abainotik guzti hau ekartzearren. Plazerra abainotik ona, ekarri dugun jakituria eta esperientzia guztia. Uste dugu, abainora ere esperientzia goxoarekin joan direla, eta, Ala, esan digu? Dena konforme. Bai? Lagun minekin iluna barra, eternala bihurtuko da. Xuxurlatuko digu ilargiak, oraindik denok ez gaudela. Zetak ikusteko aukera izango da, baina beste hainbat talde ikusteko aukera ere. Guk jakin dugu, Goiuri, zein diren norbere favoritoak. Esango zenuke zein den jendearen talde gustokoena zeideko karteletik? Bai, esan dezaket pelota batzuk zatela. Zesan dute? Eta talde gehienek zetak, pertsona gehienek zetak erantzun duela. Eta noski, hori iruditzen, niri pixka dut pelota izatea. Baina denetarik, jende askok esan du Gatibu, jende askok esan du ETS, jende askok esan du Zo, jende askok esan du Tanxu Geiras, jende askok esan du Maria Arnal, beste askok Maren, nahiko banatuta dago. Zeona, borika da, banatuta egotea, eta horrelako jaialdi batera joatean ere, talde bakarra baduzu gustoko,
jaialdia pixu egin dakizuke. Eta aldiz, hola zabalik eta denaz gozatzeko moduan, eta kaso ezagutzen ez dituzun taldeak deskubritzeko moduan bazoaz, askoz, hobe. Jon Lizek dio, nik erantzun nuen, zetak ez. Egia da, ikusi genuen, Jon Liz. Baina, naiz eta oso original iruditu zitzaigun, eta barre pixkat egin genuen, lehiaketan parte hartzaile guztiak sartu genituen, eta ez genuen horrelako aukerarik egin mezuaren arabera, edo taldearen arabera. Ez du inork erantzun ene kantak, eta astonauta, trompeta, flauta, kriston temoia da. Ai, jarri. River Rockek dio, ene kantak apuntan eretzat. Baina nik uste idatzi duelaztuk esan aurret, ez zio denbora man? Eta kateklan balin badabila kaso bai. Bestea. Ja, no jole izango da. Aurretik izan da, ez da, nik ere ala sentitu dut. Begia, ze ona, River Rock, hau zuretzako. Lauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta, hori ez da ilan... Laister ene kantakek ez jan atzazkalak estrenatuko du irrikaz nahodio Axuri Beltzak. YouTubeen estrenua dator Axuri Beltza bide batez, aspaldiko. Bueno, akaso hori goten zara, baina ez dugu zure berri izan aspaldi, biziala izo. Kukurik egiten. Zemuz, bizia izen tokian, bizia izela, zemuz giroaitan. Baina etzekiba, baina eta raizen, no ze? Astronauta, hau da, hau kantailua. Astronauta, trompeta, flauta, nora... Kafeteklara etorriko da! Baino, honek merezi du, hauxe. Astronauta, trompeta, flauta, nora zoa zain despistauta. Oso, olatuaren aparrean gaude, Bai? Kafetekla izanako gure hurrengo ekitaliak? Hemendik aurrera, bai. Izendatuta dago. Baliteke baietz. Ogitarteko gisa, jaten du tomatera, hau da, hau astronauta. Hemen kaletik pasa diren gaztetxo eta aurrek flipatu egin dute, da gurekin dantzan jarri nahi zuten, balekite ze kantuari garen entzuten, akaso gehiago egingo lukete? Badakizu izen ona dela bai kafetekla, oso izen ona da River Rock dio kafetekla, zer da? Ike gukaina jagin nahi degeta. Axuri Beltza dio, Jon Liz, esaltetan sartu nauk. Aizue, gaur tonto, hemen jarri ditugu nere horbizuren bi kantu, ze ene kantaken sorkuntza gehiena behintzat, esango nuke hau nerea horbizuk sortutakoa dela, korrikako kanta ere, berak egindakoa, mendik desarkada bat, esan behar nuen besarkada bat, lekun berrira, uste dut nerea bendikan bizi dela, baina bali duinan biziko, ez da? River Rock dio, venga, Unai ekostera etorri naizela, hemen nahola. Vale, barkatu, Unai elordi dalgo, Arratxaldeon. Arratxaldeon, bai. Ondo algea, oze? Bai. Zer hotxa daukazun, Zaude pixka atola Sabina. Zuztet berotu babesatu. Vale, baino beto. Kafe ba behar dezu? Baina ez. Bueno, ez de pixka. Ez que hiru baten kontra ez da bat. Ni altxan aiteke perfectamente zuri kafea prestatzera, eta goiuri da maitenak ingatzen zean benda, listo, Vale. Nahizu kafe bat? Ez. Vale. Esto potroi. Hau, tontakeria da makiuna gainien. Bai, zentratu baitezen. Oida, zentratu baitezen, Unai elordi etorria eta kantua behar dugu. Bai. Eta barkatu, banabil ni hemen jaiparen jaipismoan, baina gauzatxoak datoz pitxi jauki dagokionez. Gero eta horbilago, ezin dut gehiago kontatu, baina jakin badakit, informatzaile zuzenetatik, gauzatxoak gertatuko direla, seguraski gure mugatik kanpo gehien joduen euskal talde baten itzuleraren inguruan.
are you there? Yeah. Just know I leave. Azken 48 orduetako albiste batzuk edo lerroburuak behintzat botako ditut. Ea zer iruditzen zaizuen, bale? Spotify, NFT eta blockchain gehitu nahi ditu bere zerbitzuetan artisten irabaziak handitzeko. Beste bat. NFT-en salmentarekin Amazonia salbatzeko asmoa dute Brasilen. Edo beste bat. Urrearen industriak blockchain teknologia erabiliko du hornidura kateak kudeatzeko eta iruzurra prebenitzeko. Edo beste bat. Ukrainak Bitcoin, Ethereum eta USDT doaintzak onartuko ditu gerra egoera dela eta. Eta horrela entzun da, bai ez da, dena super guai, artistentzako diru gehiago, Amazonia salbatzea, iruzurrei aurre egitea, doaintzak, baina ulertu duzu zerbait? Wow. Zua, akizu zen dizudan. Amazonia salbatu, baina ni Rio de la Platakoa, nahi. Utzi, inigo, utzi. Rio Platense. Ya está. Telebistako lehiaketa famatu hartan bezala, erantzuna ez dakizunean, 3 aukera dituzu. Publikoaren komodina, eta argi dago guk ez dugula erantzunik. Edo, telefonoz, lagun bati deitzea, gu oso modernoak eta telefono zeitu beharrean ona gonbidatu dugu Unai Elordi Hidalgo, ea zerbait azaltzen digun. Izan Maitena. Naizu zerbait zan, Maitena? Bai, Unai. Ze jertxe polita, damakizun. It's all relativity. Eta Einstein dau. Gainea montatu, ze polita. Egia esan gehiagiz di pentsatu jantzietenen, baina jende guztik esate eta ez da konturatzen. Bai, oso ondo doakizu. Dena relatiboa da, bai. NFT-ak bai, relatiboak dira. Bai, entik izango nuke NFT hitza dala beste keyword bat, edo beste hitz bat, orain modan jartzen ari dena, eta ematen dena izango dela superutopikoa, eta superideala, eta denak libreak izango da, hori denak ez durra da. Ez gira libreak izango. Egia da, 2 apunte txiki ditula goiurik esaten. Spotifyek nahi du bere NFT sarea egin. Metaversoan ere, metak ere nahi du bere sarea egin. Konturatzen zeate NFT-ak desperdigatuta ibiliko dela sare ezberdinetan. Orduan, nahi gustatuko litzaiake lehenengo. Esatea, zer da, ze simplean NFT bat, zer kontatzen diguten, eta gero jakita benetan ze aplikabilidade dauke, bai? NFT bat, eta hau ez da izango informatikako klase oso gogor bat, eta esan genezake, ordenagailuak funtzionatzen dute biten bitartez, ez? 0 eta 1 bitartez, ez? Eta hode, trilloika bit, artxiboetan adibidez, ezta? Orduan, bit horiek representatzen dute edo zer gauza, oso abstraktuak dira. Izan daitezke irudi bat, izan daitezke fitxategi bat, izan daitezke audio bat, eta hori dena representatuta zenbakien bitartez, bai? Gertatzen dena da, hain dela urte askoia, segurtasun informatikan sortu zela bit kopuru bakoitzekin hash bat sortzeko, bai, token hori hitz egiten dena, bai. Azkenen NFT da non-fungible token. Hau da, aktibo digital bat tokenizatzea. Eta token hori da indestifrablea gure begientzako den karaktere kate bat, bai, zerbait representatu dezakeena, bai. Orduan, nik hartu dezaket eta irudi baten NFT-a egin dezaket. Irudi horren pixel bat aldatze bali maet, ez da hash berdina aterako. Hau da, bit bat bakarrik aldatuta hasha desberdina izango. Horregatik, identifikatzeko gai gea irudi hori horren hasha atera eta jakin, irudi horren hasha hori dela, baina hashetik irudia ezin dugu atera. Bai, prozeso inbersoa ezin dugu. Horregatik, segurtasuna. Bai, orduan, jakiteko irudi berdina dela, atera barko zen irudi horren hasha eta konparatu hasharekin. Eta horrela jakingo genuen, irudioi ez dela manipulatu, bai? Eta hori zetorren segurtasunetik, bai? Hori da azkenen token bat, bai? NFT-ak egin nahi duna da, hemen guk gure
ingurun, ez? Egu dauzkun jabetzak, ez? Kotxe bat, edo aterki bat, edo fisikoki ulertzen dugu zenena dan. Eta badakigu zenena dan. Bueno, aterkin kasuan ez. Inork ez du lertzen, aterkiaren jabetza zeinena da. Kotxearen adibidea, ona da. Aterkiarena... Ez dakit zergatik. Aterkia kontzeptu komunista oinarrizkoena da. Ez da, jabetza pribatuari ies egin dion elementua. Baina, bale, kotxea eta etxea esan zaun. Jesus Christ eta aterkiak. Komunistena. Zer gertatzen da, sareetan, aktibo digital horiek nolabait desperdigatzen dira, eta mundu guztiaren eskuetara iristen dira, eta kopia desberdinak iten die, eta orduan zer gertatzen da, nolabait zure kontrol hori galtzen dezula. Orduan esate genuen, nik nahi dut nik egindako gauzak adibidez erregistratuta egotea. Zuk erregistratu dezakezu notaria baten bitartez, zure aktibo digital bat, patente baten bitartez, odana dalakoa, edo egin dezakezu NFT bat. Token hori, zuk esaten duzu. Token hau da nirea. Eta hori esateko, da igual entzun duzu inoiz, smart contract izeneko keyword, beste keyword bat sartzen da, Dela kontrato txiki bat, firma digital baten bitartez egiten dela, esaten da, hori zurea dela. Baina zer gertatzen da, beti hitz egiten deu, Bitcoin eta blockchain mundu honetan, anonimizidadea babestu egiten dela, ez? Orduan zuk daukezu pseudonimo bat. Bai. Adibidez izango ditzen, Elordi, adibidez, ez? Bueno, garrixa izango zen jakiten. Baina... El Aterkis, por ejemplo, ez? El Aterkis. El Aterkis, bai. Eta gaina, ater, X-akin jokatzen ezak ere, bai. Wow! Nik iritzen nahieten puntua da, nola baitzuk anonizidadea sartzen dezula, eta zu berez libre zehala, bai? Blockchain mundu horretan. Horreraino ondo goaz. Ze gertatzen da orain? Spotify hagoaz desetu. Ez nik ingoet nire blockchaina. Eta denak sartuko zaten nire blockchainan. Jazta, dena aldatu da. Ze blockchain horren, esan genezake jabea edo kontrola daukena sistema horrena, Spotify izango da. Orduan, zuk esan dezakezu, ni musikaria naiz, adibidez, Inigo bezala ez, eta nahi ditu bere diskako abestiak nolabait tokenizatuta auki. Nahi duzu mozu, esan. Galdera daukat. Horrek esan nahi du Spotifyaren barruan izanik, ezin zarela zure obra, zure abestia, ezin dela beste toki batean egon? Eski oraindik ez dago ondo definituta smart contract horretan, ze eskubide dauzkezun. Ze azkenen smart contract bat da, ni naiz el Aterkiz daukela kanta hau, eta nirea da, el Aterkizena da kanta hau, bai? Eta orduan nolabait esan. Bai, segituen jarraitu godu, Spotify, jabetza eta gironetan, baina... Irumezu, azkenekoa garrantzitsua irutzea dalako, importantea da jakitea dakinaren zenbaki izatea baizik dio Riberrokeko ixe, guk Elordi deitu diogu. Eta jarraitu Beats, Vaporware eta esklusibitate virtuala. Baina Arusuri Beltzak egin du beste analogia bat aterkiaren munduarekin. Dio, oinatiarrak dira aterkiak lapurtzen dituztenak, ezpeletaren salmentako betzeko, baina nire aterkiak serie zenbaki bat du, eta ondorioz NFT bat da. Hau da, badakit zein den. Xuri beltza falta motatzen genizun, tio. Igual nire ondo etxera. El Aterkis eta el Aterkis NTF izango dirateke. NFT. Spotify. Bai. Blockchaina plantatzen du. Zuk nolabait, daukezu kontratu hori ez, eta asoziatzen du pseudonimoa, blockchainen eta distribuituta dauden ordenagailu guzti horietan, dakite hori zurea dela, bai. Gero, besteko kontzeptu guzti horiek egia esan ez dakizkitze, iritzen zaik gehiago dela legislatiboa edo zerbait ekonomikoa edo royalty asunto bat, ez? Nik uste nahi naizena, informatikari izan da eta pertsona bezala konturatzen naizena blockchain sare desberdinak iten juten diela eta benetan enpresak interesa dauketela ze badakite hori monetizatu ingo dutela, bai. Igual monetizatuko orduan. Nik eta norbait txaten bali madao esateko, zenbateño libre zea zuk Spotifyen NFT bat ite bali mazu. Ze bantxe bertan iritzi zait Twitterra notifikazio bat esaten nire irudiaren NFT bat egin dezaketela. Baina oraindik ez dagoela Espainin ustez ez dagoela oraindik disponible, baina estatu batutan bai. Orduan zure irudia ja NFT bat bihurtzen da. Así que berez ez zingo luket erabili irudi hori zure permiso gabe. Irudi konkretu hori. Orduan, klar. Baina oraindik ez ikusi horrelako juizio bat, norbaitek inorri NFT bat kendu dionik, edo ez dakit imaginatzen olako juizio estilo bat, ez?
Jon Lizek dio genizun ez, zintugun, ez genizun luma ikusten Axuri Beltza, idazteko gaitasun lumatxu hori. Eta Axuri Beltzak dio lotxaraziko nauzue. River Rocken galdera, irudi berberaren bi NFT egin litezke, ezta? Baina berez jaxa berdina izango zen. Osa, nik uste egia da, zuk saldu ditzazkezula NFT kopuru bat nahi bali maezu. Baina gestio horretaraino ez nahi ziritzi. Ni dakit informatika segurtasunen zer dan jaix bat eta zer dan token bat sortzea, baina nik pentsatzen dut, osea, NFT horiek saltzeko kapazitatea edukita baietz izango zen erantzuna. Blockchain sare ezberdinak egotea ere logikoa da, ez? Hau da Osakidetzaren datu medikoak kudeatzeko izan genezake bat, tokenen kudeaketa egiteko. Bai, adibidez, ondo. Goza esango izuet hemen, egin ez dakitzen bai inguru bat. Bai. Gaude, mai hontan, alde hontan, Maitena Goiuri eta Irurok. Bueno. Txin, Riverrock dio, ez ez. Berez ez zer Riverrock. Naizu, telefonoz ditu gizu Riverrock eta sortzen dugu... Sartuko zara zuzenean, bidaliko dizugu linka. Ez, telefonoz azkar egingo dugu. Txin, azkeneko mezua da garrantzitsuna. Ostras. Nik ez dut erik uste. Ostras, ze guapoa bigotea. Zer? Zure bigotea guapísimo dela, esaten dute hemendik. Bai, Gorkari. Datu publikoak badira sare bakarra nahikoa litzake. Datu publikoak badira sare bakarra nahikoa litzake. Bai, barkatu. Eskerrak gaude. Esek kontatu naiz, baina ja enen hasi nahiz zerrio. Bueno. Ni galdu egin ez Osakidetzako adibide honekin, Bueno, a ver, Osakidetzan blockchain sare bat eta kriston jaleoa izango zen, zenaiko zentralizatuta dago sistema guztia, eta horatu sistema guztia hauek deszentralizatuta daudela, eta sinkronizazioa arazoak eukitzazketela, eta, osea, guai dago esatea blockchain bat montatuko dugu Osakidetzan, baina kriston jaleoa da, horako zer montatzea. Eta NFT egitea hasleoa izango litzake, ez da? Bai, zerbait. Favorez. Segi, Unai, segi. Segi, Unai. Segi, ez, benetan bai. Favorez, diguzu favore. Ez, baina, entzuten da. Azkenen, konturatzen izena da, horrelako gauzak oso azkar dijoazte, ez daizu oso garbi gelditzen zer dan zer, batzutan kia ikusten duzu, beste batzutan jasotzen duzu informazioa, eta esaten dela, bale, ulergarria da. Baina, oraindik ez zait oso garbi gelditzen, osea, ni joku batean ulertu dezaket NFT-ak egotea. Ulertu dezaket metaverso baten NFT-ak egotea. Zaude, esan genezak ingurune konkretu baten. Bai, ni nao joku batean jolazten eta nire arropa virtuala sartzen dio beste pertsona bati. Hori ja lehenagotik bazeon. Steam eta horrelako plataformetan, zuk altzen ditun zure kromoak saldu eta beste batzuk erosite zituzten. Bale, egia. NFT-ekin guaiagoa da eta, bueno, esan genezake kontrol gehiago dagola, ez? Eta oantxe erabiltzen da hitza hori da. Nik uste badaukela, esan genezake nik etorkizun asko ikusten dioten gauza bat dela, baina joan nik ez zait oso garbi gelditzen, beste festa guzti hau, sare guzti hauena, zergatik Spotifyek nahi du egin, zergatik, ez? Porque nik asko ikusten nun gauza bat zan, mundu finantziarioaren eta horrela, transakzioak eta horako gauzak oso errezu lertzen die. Transakzio bat azten da, diru kopuru bat mugitu etiken da, eta listo. Eta gero indezakezu nahi ezun komplikatu da. Baina gero musika, royaltiak, gauza guztiak nola gestionatuko dira. Badakit existitzen diala horrelako blockchain sarek ez dakitan OpenSea edo igual Riverrockak ni baino beto daki, aldituzula nolabait jarri zure NFT horiek eta gero jende horrek erostea. Eta berak esan du bezala, seguraski kopiak inditzazkezu jendeak hori erosi alizateko. Erreprodukzioak, egun ere egiten ditugunak alegia, ez? Bai, gero nik ez dakit esklusibidade asuntoa ez dakit nola gestionatu dezakezu. Hau da, zuk esan dezakezu nire kuadro bat bakarra dena eta nahi ezuna bat izatea, horri NFT bat. Honek bigarren kafe bat izan daitezaken ez, Riverrockek idatzi digu, ez dagoela sartzeko moduan, ze aitatxo lanak egitera joan bardula minutu barru, eta Xuri Beltzaren hemen topik ikusten dut. Egun batean mai ingurutxo bat antola ezakegu presbalima daude. Eta Xuri Beltzaren nortasuna ezagutuko dugu? Utziko diogu kareta da jartzen. Hemen maskarak badauzkagu. Eta Axuri Beltzak bota du, nire lankiden seme-alabak paga estemeko dirutan eskatzen dute. Beraien arropak erosi eta trukatzen dituzte. NFT-ak dira, basikoki. Ia da. Steam, esatez. Steam, markatu.
Bai, eta maiten abarkatu, ez zerbait bota hartzen. Bai, ez, ni pentsatzen nintzen demagun, ez? Margolari batek egiten dula margolan bat, eta hori pasatzen du NFT batera, bai? 0 eta 1 bihurtzen ditu margolan hori. Margolan hori gainera ez bakarrik berosotasunean, zatika ere saldu dezake. Bai, azkenen bit kopuru bat saltu dezakezu. Azkenen bitak dira. Orduan, ni bai pentsatzen duz egia da artean, diru asko mugitzen du arteak, batez ere, badakigu diru asko egoten dan tokietan, badakita aeroportuetan ere toki konkretuak daudela, nun artelanak hor gordetzen dituzten, eta horrela ez dituzten ordaindu behar zenbait tasa eta bar. Izan daiteke NFT mundu hau hori egiteko edo hori erreztu dezakeen zerbait, hau da, agian diru asko duten pertsona horiek hor inbertsio handia egin dezakete, eta horregatik daude denak hain gogotsu, horrelako espazioa sortzeko. Oain hitzeiten nahi bezala espekulatzeko zerbait izan daiteke. Ni dauket zerbait oso preziatua dana, bakarra da, NFT bat bakarrik aterako detelako, eta abertzenek erosten duen, ez? Da, zuk pixkat esatzuna. Gero NFT horren segurtasuna, ez dakit ze puntutaino dan, ez? Baina esan genezake, existitzen da hakeo teknika bat, izela fuerza bruta ditzaiona, horrekin ni hackeablea izango zen. Egia da, bantxe bertan, Ethereumek erabiltzen sistemarekin, ia hackeablea izango zela. Hau da, asoziatuta daun pertsona horri, jabetza hori kentzea oso zaila izango zen. Ta gero transferentzia iteko garaien, egia esan ez dakit nola ingo zen, baina badakit hori posiblea da. Beste smart contract bat ingo zen. Osa, adibidez, nik esango izut. Zugitezu antxe marrazki bat, ez? Digitalizatu iten dezu, eta iotzen dezu adibidez OpenSea, ez? Usteet OpenSea izen da. Horreara igotzen dezu, eta berak iteizu automatikoki NFT-a. Eta horregatik kobratu iteizu. Horren negozioa da. Ados. Ezuk zure negozio, zure NFT propia sortzeko pixka jakin behar dezu. Ez da horren arreixa. Osea, definitu behar dezu kontrato base bat programatikoki generatzen dana, eta ez dakit ze programa erabilieko kalkulazian, ez dakit, dauzkete kodifikazio tipo konkretu batzuk, RFC ez dakit zer, eta horrekin dalko zen unin. Baina errezten dizu ede bai, esaten, igo plataforma honetara, ordaindu 200 euro, eta gero zu jarri prezioa NFT horri. Beraz horre industria auxiliarra dagoia. Eta gero hor sartzen da, beste jaleo bat, zujutezea Google Imagesea, hartzen dezu irudi bat, NFT bihurtzen dezu, eta berez zurea da, baina hori ilegala da. Eta hor zer gai da gertatzen. Ze festa da, ze guixi da. Ze kristo. Supergoia dirudi, baina Gari Baitxernukek behar dela NFT-en magnate haundietako batek zeia badaude. Osea, Jeff Bezos dolarraren magnatea den bezala, Zein da berizena? Gari Baitxernuk. Eski, Gari Baitxernuk esan dezun momentuan, ustenun, legazpiko tuitero bat eta zeizin jara. Ez. Baina da Gari Y-koarekin. Orduan beste sofistikazio maila dauka. Gari Baitxernukek esan dula NFT-ak erosi dituzten 188ak dirua galduko duela. 188. Ez que, ikustet oso volatia dela, ez? Azkenen kriptodirua bezala, ez? Azkenen zu baizea nolabait konfidantza bat ematen zerbaiti, zuk uste dezuna hori dela, digitala da, toki baten dago, baina horrek azkenen fluktuatu ite, orduan, azkenen negozioa dira Coinbase, OpenSea eta horrelakoak, azkenen bitartekari bezala egiteute, eta hor jasoten duten dirua benetakoa. Hori benetakoa. Bestea, hor dago, ez esaten ez, nahi zuen egin dezakezue, kontu zibili. Baina, ez dezu, zuk normalen Bitcoin eroste badezu, zu erosten ari zara. Gero saldu dezakezu, bai, saldu dezakezu. Baina hor volatilidade puntu hori azkenean ez. Orain jo betu lertu dut. Baina hau da pixka bat, ez dakit hemen modan egon ziren, baina pelikuletan nik askotan ikusi dut bikotekideak, bikoteari izar bat oparitzen diola. Eta berez izarraren jabetza ez da zurea, bakarrik daukazu, dokumento bat, jartzen duna, maiten Angelina Soizegi, Epsilon 8.000 A
Maitenarena da, baina berez... Eta nork ateratzen du dirua? Jabetza, baina bez ez da zurea. Titula saldu dizuna, horregatik. Berez esateuna blockchainakin notarioak ez dira helango, baizia. Igual eixe zean, ikusiko zuzema diruken duko izan. Ez, nik esan detena da, honen ingurunde bai, gertatzen nahi da beste gauza bat, asko ateratzen nahi dela DAOak, Decentralized Autonomous Organization. Eta hori da, maten dudala tendentzia bat bezala nun pseudonimo horien bitartez daude, esan genezako da, komunitate bat, enpresa bat ematen duna, bai? Orduan ja ez da, supuestamente ez da egongo CEO bat, horren atzetik, baizik eta izango da, pseudonimo dauzkaten komunitate bat. Ez daizu inoz gertatu, bai Amazonen eta horrelako ja enpresa honditan super zaila dela norbaitekin kontaktun jartzea eta gero ez da zailagoa dela. Bai. Eta saiatzen dira ebitatzen denbora guztin, atzen dauden pertsonaren orduan, nolabait, responsabilidadeak ekiditeko nik ikusten duten betzela, hau da, nire iritzia, hau ez da horrela, hau da, nire flipada bat. Nire iruditzen zaitena da, oso ondo dago, oso librea da, baina organizazio horrek faiatzen duen, organizazioi jakeatzen denen, zein zu dia responsableik. Zer, responsableik digitala dira, baina gu pertsona fisiko gara, horren zer gertatzen ari da horrez. Eta batez ere diru kontuk daudenen, eta horreko gozak. Egia esan, da horiek oraingoz behintzat, bakarrik dira bolsako asuntok eta horrelako gauzak emateko. Baina oso posible da bueltatzea. Eta ez dakit niko hendikan kiliko lo ikusten duten gauza da. Baina egia da, hitz horrek kriston pila saltzen dula. Osa, toki guztitan ikusten duzu. Eta egia esan oso kurioso irutzen zait, Ze momentua oso kurioso irutzen zaitatenak berari begira. Nik uste zaila dela ulertzeko, Osea, kontzeptua esatea, ordun zer da enpresa horren atzetik, ez? Ze konfiantza daukenik enpresa horren atzetik. Porque ondo funtzionatzen duten ondo, eta gero gaizki balima dabil, zer? Zenek eman bardu aurpegia. Ez dago Mark Zuckerberg bat atzetik. Asko ematen duela, asko erakusten duela aurpegia, eman ez da erakutsi bintzat. Erakutsi, eman ez. Egia da, aurpegia erakusteko gara honenak ez direla, ze zaplasteko ageren merke xamar da biltza. Banekien. Bai, zaine hon. Xuri beltzak eroskira joan bardula, frigo hotxi daukala. Baina, ez du deskartatu... Bakorrika ibiltzeko, aberresnea aurkitzen. Ez du deskartatu maien guruena, baina esan du, ui, krisian sartzen ari nahiz. Unai, elorri, zukustu duzu paradisua NTF baten saldu aitekela? NFT inoa. NFT baten saldu aitekela, dislexikoa. Digitalizatu albalima da, baietz. Hori aspaldi egiten saiatu zen Vangelis Conquest of Paradise kantu honekin. Ez da lortu zuen, baina paradisotik gertu kokatu gintuen musikagile greziarrak. Gaurko egunez jaio zen 1943an, hainbat soinu banda konposatu ditu, Blade Runner edo Carros de Fuego bezalako pelikulentzat, eta azken urteetan ere margotzen aritu da. Enekin nik gaur hauxe prestatzen egoela, Demiguzo abeslariaren lehengusua dela. Ah? Bai. Evangelus Odyssey Papatanasiu, Vangelis bezala ezagunagoa den musikagilearen kantu honekin, The Conquest of Paradise, paradisuaren konkistarekin, agurtuko dugu Unai Elordi Hidalgo. Akaso horrengoan mainguru giroan izango da, baino... Polita izango zen, Bai, gustora gabiltzanta. Doza esango dizut, gure audimetroak gora egin du, sartu zarenetik, hemen tope. Bai. Usted joku asko dauken tema. Bai, balduko diogu joku horri gehiagotan ere. Unai, mila esker, eta aste pare bat barru, ez dakit horazte santuekin ze izango dugun, zer izango dugu elkarren berri. Vale. Maitena Salinas Beiztegi, zu datorren aste artean mentzara, ez da? Hemen izango naiz, bai, Jorixe Iñigo Asensio Lurbide. Bai. Goiuri ez eizarandia! Ni egunero. Zu egunero, bihar hementsi izango gara. Gauza honak bezala. Bihar izango dugu horrelako konexio zoragarri bat, ozeanoren bestaldean todora zurtza izango dugulako,
Euskal Diasporako, bertsolari edo bertso zalea, eta Aitor Mendiluzerekin izango gara, duela gutxi Estatu Batuetan, Sebastian Lizazulikin batera ibili da. Han, bertso giroan, Salvadorren omenaldi giroan, eta beste bat kontutan, eta guk batuko ditugu. Boixiko iria, eta, kasuntan Euskal Herria, gure 8. lurraldorrekin aritzeko. Eta Iker Martínez eta Zaldierrenak datoz gurera formatu osoan bateria, bajua, bi gitarra, haze festa bihar hemen bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan. Guzuek bagina hemen izango gineteke, baina gugu garenez, hemen izango gara ziur. Igual. Arratsaldeko 6 minutu terdi, segituan izango dira Arianeko lankideak hortxe informazioaren ariari helduta, beraz, geratu hemen Naiz Irratiaren sintonian. Bihar arte, izan ondo. Aio. Ondo bizi. Keep calm and bigarren kafea.